BBK Live jaialdia gaztean. Arratsaldeon guztioi, zer moduz zaudete? Hementxe gaude BBK Liveko jaialdi berri honen edizioan, 20. edizioa da, Kobetamendin gaude gure barrakoian, Gazteako barrakoian, oraintxe bertan, gutxi entzuten dugu, kontzertuak hasi berri direlako, eta ez nago bakarrik, hemen 2 orduz egongo naiz, berarekin, Lider Larrañaga, zer moduz, arratsaldeon. Arratsaldeon, ondo, gogotsu, eta, 3 egunez hemen egoteko, indarrak hartuta modun baten esateko, lana egin jabe bai, kartel nahiko desentia daukogu 3 egunetan betetzeko, eta talde pila bat, jende pila bat, bai atzerritik, bai Euskal Herritik, bai estatutik, bai hainbat jende gerturatzen da ona, eta gaur izango dugu guk hemen hainbat gonbidatu baita. Kartel potentea dagoelako, guk kartel horren berri emango dugu, egia hemen zuzenean gertatzen den guztia kontatuko dizugula, hemen kontzertuak hasi direlako ja da, 3. kontzertua hasi dela esango nukenik, oraintxe bertan urruti entzuten da, eta nahiko lasai dabil giroa esango nuke, momentuz gutxienez, baina kontuan izan da gaurko kartelburuetako bat zein den, nik uste dut hau ez dela ostegun lasai bat izango, bereziki. Ez, hori da, kontuan eukin da osteguna dala baita, eta, jende bat ondino ez dauela oporretan, eta batzuk hartuko eben jai ona etorteko, baina beste batzuk ez, eta goi xamar da ondino, orduen zuk ezazu moduen, Calvin Harris moduko artista bat eukin da, edo FKA Twigs, edo David Byrne moduko kartelburuekin. Spoiler asko egiten ari zera, Galdetu behar nizun, spoilerrak egingo ditugu, esango dugu zein datorren esaiora, ala ez dugu ezer esango. Gero erabakiko dugu, abesti bat ipintzen dugun bitxartien erabakiko. Sorpresa gutxienez, gaur BBK Liven egongo gara, 6-tik 8-tara, gero Gaztean beste saio bat egongo da ere bai, hori kontatuko dizugu beranduxeago. Julen Idigoras hemen, Lider Larrañaga nere alboan, gaur uztaiak 9, osteguna, BBK Live jaialdiaren 20. edizioaren, esango dugu lehen eguna oraintxe bertan hasi dela, bero egiten du, bero gehiago egingo du aste honetan zehar. Bai, gehien bat larun batian, esan da bie gehien larun batian, orduen, abanikoak ikusiko die pila bat, guk eskatu dugu, bai, ventiladore bat eukitzeko. Eskatu dugu. Ze hemen txiki bat daukogu, baina askorako ez dago emoten. Eta, de hecho ez dago emoten, zuri bakarrik emote hotxi Bai, emendakat, gero giratuko dizut berandago. Hasi gara dagoeneko, Calvin Harris gure gaurko izen handietako bat, izen handiena esango nuke, oraintxe bertan hitz egingo dugu gaurko menuaren inguruan, kartelburuen inguruan, baina honekin hasi behar genuen bai ala bai, BBK Liven egongo delako gaur, lehen aldiz Euskal Herrian oraintxe kontatuko dizugun bezala, Calvin Harris.
Hau entzuten ari zara, hau estudioko bertsioa da, baina laster ordu batzu barru zuzenean entzungo da kanta hau badakigulako berak zuzenean pintsatzen duela hau. Rihanna ez da egongo berarekin, espero dugu. Bueno, 20. urte horrena da BBK Lifentzat, sorpresak egongo direla esan zuten bere garaian. Sarean zurrumurru batzuk ikusi ditugu, horren inguruan hitz egingo dugu ere bai, baina momentuz sorpresak ez dira iragarri, ezta? Hombre, Calvin Harris etorriko balitz gonbidatu bakoitzakin, izango zen, igual kartelik eta honena. Claro. Egin dauzen kolaborazio danekin etorriko balitz, izango zen, kartelik eta potentiena. Esango nuke baietz, eta gainera iragarriko litzateke, baina lehenengo aldia izan da. Euskal Herrian lehenengo aldia Calvin Harrisentzat. Kartelburuan inguruan hitz egingo dugu, gaurko kartelburu nagusiak 3 direlako, 2 terdi esango nuke, ze badira 2 izen horrela oso potolo, eta izen bat gazteagoa dena, baina, bueno, baita ere nahiko tamaina handiarekin iristen ari dena aurtengo ediziontara. BBK Lifen gaude oraintxe bertan, lehenik eta bain, txabolo berria dugu. Barrakoi berria estreinatzen ari gara. Hori da, bueno, hemendik pasatzen da norok ikusiko dago gainera jaialdira heldu eta bertan aurkituko gaitu aurrez aurre, eta, bueno, bada, bat banik egin daula kasita moduen, hau da, gazteako la kasita moduko bat. Ez da, baina, bueno. Bibik gabe edo, VIP-rik gabe da. Hori da, gauz gu eta gonbidatuak egongo die, baina beste formatu bat. Berrikuntza bezala edo nobedade bezala esango dugu, badagoela goiko pisu bat, terraza antzeko badago bertan, bueno, ez dut esango bertara igo zaitezketenik, entzulei diet, baina uste dut gero irekiko dugula edo gauzak izango direla, egingo direla hemen, ze ikusten ari gara gazteako bandana berriak, gazteako paipai berriak, bueno, gauza pila bat, a todo tren esaten den bezala, Bai. aurten gure txiringito honetan, eta kartelburuak ere bai, a todo trapo iritsiko dira gaurkoan. Calvin Harris da, esango dugu izen potoloa, Eskoziako DJ hau, 84an jaio zen, bueno, gaur enteratu naiz, begiratzen bat aldiz jarri dugun gaztean, eta gaur enteratu naiz bera Adam Richard deitzen dela. Bai. Hau da, ez dela Calvin Harris deitzen. Nibe bai oindala gutxi entrarunaz horretaz, hau lantzen egon garen bitartien. Bueno, kontua da, Calvin Harris hemen gaurko izen potoloena dela, Calvin Harris egongo da agertoki nagusian noski, gainera azken izenetako bat da, ordu bat aterdietan emango du bere kontzertua, DJ-ak bere hit guztiak pintsatzen dituela badakigu, lehen aldia Euskal Herrian, ez dakigu hala ere Green Day-ek egin zuen bere garaian. Ze badakizue askotan ateratzen den bideo bat dela, noizbenka sarean ateratzen da, balzenekien Green Day-ekoak egon zirela Laudioko gaztetxean, Andoainen egon ziren, horrela 20 pertsonantzat jotzen. Nik ezagutzen dut jendea bertaratu zena, suposatzen dut Dierzuk ere bai ezagutzen duzula. Bai, nien nintzen etorri urte horretan, eta oso gaztea zinen, ez? Eta ni oso fan izen da Green Day-na, baina, bueno, egia da, sasoi baten, ez nintzela oso fan talde handiak jaialdietan ikustekuak, eta orduen ez nintzen hurbildu. Oin bada momentua, pizkat, esatetena, etorri biharko nintzen, ez? Baina, ja ezin da atzera egin. Ez, egia hau esan dut, ez dakigu Calvin Harris baldintza horietan etorri den, ez dakigu sonoran egon den pintxatzen, bi pertsonentzat. Tabernan baten edo, Euskal Herrisen... Eskoziarra izan da bai, baina ofizialki Calvin Harris bezala lehen aldia da berantzat Euskal Herrian, noski, lehen aldia da berantzat BBK Lifen, eta bada tipo bat oso arrakastatxua, DJ aberatsena izan da edo hobekien ordaitzen zaion DJ-a izan da urte luzeetan, oso tipo guapoa da, celebrity askorekin ibili da ateratzen ere bai, bada tipo bat, nik uste aura berezia izango duena, eta gaur agertoki nagusian ordu bat aterdietan, ikusiko zaiona aura hori lepora egongo da, edo lepo egongo da gaur BBK Live suposatzen dugu, ez dakigu, atzerritar asko egongo diren, Calvin Harrisek badu konbokatoria botere hori esango dugu, eta ostegunean jarri dute bere kontzertua, ostegunean fuerte baldin bazoaz, kontuan izan gero bi egun gelditzen zaizkiola jaialdiari, eta gaur beroa egiten duen arren, bero handiago egingo duela bai bihar eta bai etzi, ezta? Bai, eta bueno, Calvin Harris amaituta gero esan dakoa, hau ordubiako gutxitan izango da estenatoki nagusian, hemen kanpinien loiten dabienak edo loiteko aukera edo asmo hori daukienak, bero honekin ez dakit zelan egongo dien be. Esan didate, aurten kanpinean ez dagoela musikarik. Lehen urtean DJ-ak eta egon ziren, eta batzuk penaz edo esan dute, ze pena, aurten ez dago musikari, baina beste batzuk ospatu dute hori. Aldaketa hau. Ez da nahiko, hemen egunien zier dauena, ez da nahiko. Ematen du ez ez, gainera, bero honekin imaginatu. Hemendik agur bero bat kanpinean daudenei, ikusi ditugu lehen igotzen nebera eta gauza guztiekin, trasto guztiekin, benetan ze meritua duen kanpinera doan jendeak. Aurtengoa, 20. urte horrena, agertokiak betiko berdinak dira, momentuz, ez da, Lier? Bai, dakigunez, momentuz, lau estenatoki, eukingo dugu baita basoa eta lasai bai, irian bertan Bilbo inguruan egunian zier badauz kontzertu eta emanaldi ezberdinak, eta gero baia arratsaldien hemen zentratzen da dana bosterdietatik aurrera, lau estenatoki, nagusia, San Miguel, Johnny Walker eta Repsol, betiko formatu horretan, eta estenatoki bakoitzeko gaur behintzat lau artista. Bai,
A ber, gauza bat, esan dugu momentuz, ez dakigu ezer guk, hori lehenik eta baina zurrumurru ugari ikusi ditugu sareetan, estenatoki berri edo ezkutuko estenatoki baten inguruan. Ezin dugu ezer esan, gaurko eguna amaitzen denean, ez dakigu zerbait gertatuko den, baina Bilbao BBK Live jaialdiak esan zuen, egongo zirela sorpresak, eta momentuz ez ditu iragarri, orduan, adi egongo gara eta gaurko egunean sorpresaren bat ikusten baldin badugu. Ikusi ditugu kartel batzuk, altxorraren bilaren kartel batzuk, barruan ez, kanpoan, igoeran zoden, ez dakigu ezer momentuz, baina hemen zurrumurru guztiak konfirmatzen doazen einean, kontatuko dizkizugu. Kartelburu bat aipatu dugu, baina bada beste bat, beste gizon bat, horrela, letra guztiekin, eta talde arrakastatxo bat izan zuen arren, bakarka dator, eta gainera ez da lehenengo aldia BBK Livera datorrela. Bai, David Byrne, hori errepikatzen dagoia, eta gaur egongo da, San Miguel estenatokian egongo da gauerditik aurrera, ez dakit gauerdia pasata, amabiterdiak aldera egongo da, edo, ez dakit, bai, hor aldien. Eta bueno, bada tipo bat oso karismatikoa, ez? Bueno, jakinda zein dan bere iragana eta Talking Headseko lider edo buru izan da, badauko bere karisma hori, gainera bada artista bat oso kamaleoniko edo izan dana, eta bai, garai ezberdinetara adaptatu dan pertsona bat, bai Talking Headsekin hasi eta gaur eguneraino, generazio ezberdinak biltzen dauzelako bere figura horren barruen. Esan buruke baita ere badela, bi gauzengatik, Talking Heads badelako talde bat oso ondo zartu dena, hau da, orain entzuten baldin baduzu, gaur egun entzuten baldin baduzu, oso soinu eguneratua edo soinu garaikidea duen talde bat dela, eta bestalde David Byrne bada tipo bat nahiko mugitzen dena eta artista gazteagoekin gauzak egiten dituena. Duela gutxi Paramorekin, Hayley Williamsekin egin zituen bi kanta, eta Olivia Rodrigorekin kolaboratu zuen, Driver's License-en bertsio bat egin zuen, bere bertsio bat, eta zuzenean ere bai agertu dira elkarrekin. Bada tipo bat oso belaunaldi dagokionez nahiko transversala. Bai, eta bada tipo bat enbidia pizkat badauko txatenanik pertsonalki. Bai, bueno, esan beharra dau, Talking Headsen lehenengo kontzertua izen zala CBGB areto klasikoan Nueva Yorken, eta noren telonero izen zien, CBGBko artista punteruenak izen ziren Ramones. Esan bar nuen, Nueva York esan duzu eta Ramones esan bar nuen. Claro, eta hor dau, nik badaukot hor, enbidia pizkat, tipo honenganako. Bueno, pentsa bera baino gazteago azarela. Hori bai, etzara ibiliko gaur, bere agertokian, San Miguel agertokian egongo da bigarren kartelburu hau, FI2X ere bai beranduago aipatuko dizuegu, gaurko kartelburuetako bat delako, baina kontuan izan hemen zuzenean gaudela dagoeneko, Lier Larrañaga eta hemen Julen Idigoraz, BBK Live jaialdian, 20. edizio hau ospatuko da, hasi da dagoeneko jaialdia, hasi dira Sara Zozaia, Gar eta Radio Free Alizen kontzertuak, hemen dena kontatuko dizugu eta gonbidatuak gainera ere bai.
Psycho Killer entzun dugu oraintxe bertan, Talking Heads ez da egongo hemen oholtza gainean, baina bai David Byrne egongo da. Bera, 20. edizioa ospatuko da, ospatzen ari da dagoeneko, Sara Zozaian zuten ari gara, atzetik txori jotzen oraintxe bertan zuzenean, bigarren agertokian, San Miguel agertokian ari da, hasi da, laurden gutxitan, esango dugu gero hemen izango dugula gurekin, ez dugu spoiler handirik egingo, baina ikusi duzue, baten bat badaukagula dagoeneko mai gainean. Hementxe dago gurekin Berezi Fernandez, arratsaldeon Berezi. Hola, arrastion. Esan dugu lehen, txorik ez azkala 20 urte. Desente gehiago azkala. Jode, bai. Baina 20 urte ez dira inbeste, esan badira asko. Orain, jaialdiari kriston promo egiten, esaten 20 urte ez dira inbeste. Bai, meritua du jaialdiak 20 urte iraun dituelako, 2006ko edizio horretatik, baina baude gauza batzuk 20 urte azkatenak, eta badirudienak ez direla hain zarrak esango dugu, ez? Hori da, gaur ekarri dutzuet hori, 20. urte burnan aitzakiagaz, 2026 honetan 20 urte bete duten edo beteko duten, gauza batzuk, zerrenda txiki bat ekarri dutzuet, eta mundu guzti zahar sentitzeko prest. Esan dozuena, irudituko jatzu gehienak atzokoak direla eta ez, 20 urteek. Hori da guko 20 urte ez dazkagulako. Horregaitik. Normalean. Ia presa hausien zahar sentitzeko. Lehenengoak nik uste dut harrituko, ni bentsat harritu uste, nintzako oindala gitxiko gauza badalako. Nintendo Wii-a asmatu zen oindala 2020 urte. Bai, ostras. 2006an. Nintendo Wii, nik ez noan eukin Nintendo Wii. Baina orduan Game Boya duela zenbat urte. Baina hori Game Boy Advance eta guzti horiek horre bai eukin ditut, eta hau da, Wiiak ja zahar harrapatu zintun zuri. Bai, osea que bastante ondo. Eta PlayStation 3 da urte berekoa. 20 urte? Wow. Claro, Nintendo, egia gauza ekin gertatzen dela askotan esaten da, interneta asmatu zen 83an, eta interneta gure etxetara iritsi zen 15 urte beranduago, edo 10 urte beranduago. Orduan, akaso Wiiarekin hori gertatu zen, Japonen asmatu zela, eta iritsi zitzegula beranduago, baina, 20 urte bete ditu. Bai, gaur egun egida nahiko igual de mode dauela, ja ez dala oso ohikoa etxe baten Wiia ikustea, baina esan alda orduen nahiko iraultzaia izan zala, ez? Bai. Izan zan lehenengo konsola gorputza involukratzen zagoen, ez? Ez, begira, hori justo esan barrizun, zegoen, iToy ditzezen kamera bat, PlayStationean jartzen zena, etzan horrela oso gauza, Wiiak egia esan gainditu zuen, baina etzen lehenengo gauza, baina bai. Baina iraultza hori estilo horretan. Bai. Wii Sports, SingStar eta horre gauza danak hor sortu ziren. Zenbat telebista apurtu dira Wiiari esker. Ja, mandoa, jenteak ezabelako ipinten pulsera, horretarako zan. Garrantzitsua. Eta esango nonke diseinu aldetik bai izan zala, iraultza bat izan zalako oso minimalista, dana zuria, eta gizero personajak zelan ziren mi edo... Bai, egia, avatar horiek. Bai. Ni hor nau, eguneko egun galdut. Bai. Ez, baina egia Wiia hor telebista azpian jartzen baldin bazenun, nahiko goza dotorea zela. Ez zela Play bia, ez zela zatarra edo esan dut bazuen, asmo estetiko bat. Bai, da barrutik bebai izan nahiko estetikoa eta minimalista. Bueno, personajak ziren kalboak danak, edo erdi kalboak. Pentsa bain, 20 urte beranduago. Oin ja. Bueno, vale, alde batetik Wiia. Beste bat, azken urtetako sare sozial eztabaidagarriena. Isa edo Twitter duela 20 urte sortu zen. 20 urte, Bai, sortu zen podcast enpresa baten nik hori nekiela, eta zala langileen artean mezuak bialtzeko, beste barik. Eta gaur baki dudala, el infierno en la tierra, Elon Muskena dala, eta da sare sozial bat, jente askok ja ez da buena erabiltzen. Nik esan behar dut, adierazpen polemikoan, nintzako munduko personarik graziosoena dela Twitterren, ondino, nintzako asko guzti dainatan aplikazio bat da, implikatzen dauen dana bere jabea eta guzti hori. Badakigu, ez naue arro, baina asko guzti dainata. Beste asmo batekin sortu zen hori uste dut OnlyFansekin ere bai gertatu zela. Hasi zela talde metaleroen eta plataformantzeko batez ere talde metaleroek erabiltzen zutela, beraien fandomari gauza esklusiboak emateko. Darun hasi zen jendea hor kontuak sortzen eta gaur egun arte. Bai, eta izan aldaketa, kideuz bi izan aldaketa. Hasieran izan behar zan estatus, zalako zu momentu horretan nintzen zabizena idazteko gauza bat, beste barik, argazki barik, bideo barik, SB barik, baina azken orduan beste izan bat pentsasoarien zala Twitter bokal barik. Ez dakizu 2000ko hamarkadan zan egotzen tendentzia hori SMS-dan eta laburtzekoak, hori zan, holan, baina ibarik eta ebarik. Minuzen bezala. Hori da, bardin, baina Silicon Valley.
Eta hori, eta 20 sortu zen justo indala 20 urte. Berzino txanoa. Eta duela zenbat itxi zen, esango nuke 20 aspaldiko gauza. Horrek ez nahi impresionatu, alderantziz. Jo, baina 20 askoz begia berabili dugu gaztaroan, Twitter baino. Guri hori togo biaku. 20ko bakapa egin zenuten, nik ez nuen egin. Eta damutu naz. Hori zen aukera bat ematen zena, argazki guztia jeisteko artxibo batean, nik ez nuen egin eta hor galdu ziren. Ez naz akordatzen, eta parte baten igual eskertzen dut. Ze oin emango sostan pizkat, igual lotxa ikustia. A ber, lotxa bai, baina perla batzupe. Ez zegoen filtrorik garai horretan egia. Eta gana izan zen tipo aste bat. Osa, rollo la purga. Osa, enteko zue gaurti bihar arte. Zuen bizitana deskargetako. De hecho, nik esango neuke niri toka biatala. Ze ja pasetan zinen ja... Eitzen zinen nien nausitxua ja Facebookera. Ja zinen ja más adulto, moduen. Claro, es que gaur ikusten dozu hori da inen. Eta orduen niri ja, geratu zaten, usteot hortik, zabalik, 20. Eta handik eta urteetara, osea... Ez que interesik bapes ez nahi neukin. Bueno, 20 urte 20, 20 urte bebe kalaifek, eta 20 urte gauza gehiago ere bai, ez? Bai, musika bekarri dut zauta, bentsa lotxapur bera ukikot. Amy Winehousen Back to Black diskoak. Bueno. Niri honek, bitu, hau adirez ez jatain oso raroa. Esango nauko 20 urte ondo, bai, ikusten dutela. Bebe kalaifen egotekoa zen Amy Winehouse. Horregaitik ekarri dut, bai. Eta, bueno, azkenean bertan bera gelditu behar izan zen, urte bere horretan zendu zelako. Bai. Baina 20 urte bere Back to Black esan duzu disko. Bai. Ba hori, izan zen bere bigarren estudioko diskoa eta mundu mailako ospea emondotzena. Bueno, eta gaur egun bebai hor dauela, osea, gaur egun ipintxo zula eta balio dauela igual. Klasiko garaikide bat esaten den, eta bueno, ba hori, soula eta R&B eta momentu horretan, ba igual, ezala gehien entzuten zan gauza, eta apur bat eszenan ipini zauela berriro. Ekarri dut datu batzuk horren ingurukoa, 16.000 kopia saldu zauzela, oza, dela historiako lan disko nahiko saldu bat, eta hori, zuk esan duzuna, hemen joteko azala, eta uste dut, hil zala, hemen jo behar zauen eguna, eta 2 hilabete pasauta edo lan. Ez dakiguna segurazki zein jarri zuten bere ordez, imaginatu. Bai, badakigu, Suedes. Suedes, la? Bai, Suede, bai. Ez da berdina, baina, bueno. Baina bada talde potente bat, bai. Bai, eta... Hasieran ulertu ez Sueder beste talde. Imaginatzen duzu. Eta, bueno, klasikoak direla diskortako asko, Back to Black, Rehab, esagutzen dugu, Love is a Losing Game, eta guzti horrik. Bale, beste 3 disko ekarri dut daz, hola, makarka ipatzeko, beste 2, Red Hot Chili Peppersen Stadium Arcadium be oindala 20 urtekoa da, eta The Killers and Thumbs Down, be bai. Ostras, bigarren diskori. Horrik biek. Bueno, horrek ez nago hainbeste impresionatu esan barra dakat. Ja, baina igual kontaktu gaudeko zuelako musika efemerideakaz. Izan daiteke, baina nola izango ditu guiak 20 urte, hori da niri gehien kontaktu. Traumatizaute. Bai. Vale, seriak eta pelikulak. Cars pelikulak 20 urte aurten. Ez dut ikusi. Ni igual jak nerabean nintzen, osea, Cars porten zanean. Nik ikusita daukot, baina ez naz akordatzen, gauza, 20 urte, nik ez neuke esango, Little Miss Sunshinek bai, eta Casino Royale 007 da, ezta? Izan zen Craig Daviden lehen pelikula, ez? Horrek 20 urte. Eta teleseietan Dexterrek, Hannah Montanak, eta Aquino Aiken Biba amaitu zala 20 urte. Hau da, la que se avecina, zizela, okeraz banago? Hori da, izan zen amaitu zala. Bale, azken bat, ondo? Bai. Marka bat, osea, emoten dau deabruak patrozinautako arte zitzen etorri nazela, baina Coca-Cola 0, asmatu zen 2006an. Benetan, laita bat zegoen asmatu arduan. Bitu, eske historia oso fuerte eta gildu naz flipaute. Laita asmatu zen... Da oso fuerte eta gildu naz flipaute. Bai, a ber, laita baitu zen 80ko hamarkadan. Baina, bakizuen laita, inglesez dala diet. Osea, hemen laita, baina inglesez da diet. Bale, zetarako sortu zen, orduen atzalako dieten kultura eta atope egoten, argaltasunaren apologia kristona, modeloak, epoka hori, eta hasi zen emakumei zuzendutako produktu bat bezala, hau da, emakumeak ziren dieta egiten zutenak, orduen, diet emakumentzako. Eta nabaritu zaurien Coca-Colan, kriston tartea, osea, gizonek ez zutela diet Coca-Cola erosten. Light, txalako rollo emakumen gauza argaltzeko dieta egiten zuten entzako. Gertatu zait, inguruan, gizon inguru batean edo askotan, jendeak esaten dira ez, nik 0 ez dut hartuko, nik normala, horrela, 0 tontakeri bat izango balitzu zela. Karo, eta kanpaina, osea, Coca-Cola azalduta zan, gizonek edateko azukrerik gabeko Coca-Cola bat. Orduen, zan, kanpaina dana pentsauta, bueno, a ber, gustu aldetik zan, ingurez auriena zan, Coca-Colan
gustu bardin erreplika, ose, laitek ez deko gustu bardin. Orduan, ero erasmoa zan, Coca-Colan antz handien aukita, baina azukre barik. Eta gizonentzat zuntako produktu bat zan, ez, kanpaina dana zan, atletak, gimnasioko, badana gizonak, kirolariek, esanez, eslogan internoa edo bileretan komentau zana zan, edan, zure osasunerako ona dan Coca-Cola bat zure maskulinitateari uko egin gabe. Wow. Osea, hori izan hor baina baritzen da, 20 urte pasa direla. Bai. Bueno, ez dakinik publizidadea. Bueno, bai, izango dugu nabaritzen dela. Horrek ekarri dutzu edaz. Berezi Fernandez, mila esker, BBK Lifek 20 urte bete ditu eta berezik ekarri dizkigun gauza hauek ere bai. Atzetik ari gara entzuten oraintxe bertan, kontzertu bat Repsol agertokian Las Petunias ari da zuzenean, eta oraintxe bertan ezagutzen ez baldin badituzu 3 hauek entzungo dugu Amor Likidorekin batera egin zuten No seré una estrella izeneko hau. Zuzenean gabiltza BBK Lifetik, 6 hasi gara eta 8 arte egongo gara. Egunero hemen, Kobeta Mendin, 20. edizio honetan. Zenean, 6 hasi gara 8 arte egongo gara Lier eta biok hementxe gaude eta Berezi Fernandezekin egon gara oraintxe bertan hitz egiten 20 urte bete dituzten gauzen inguruan, niri utzi nau super golpatua edo kolpatua Uiaren mobidak, Uiak 20 urte bete ditu eta duela 20 urteak Inoekin Biba telesaia emititzeari utzi zen 20 urte bete ditu BBK Lifek eta jendea sartzen ari da hemen gainera, bagaude oso spot privilegiatu batean ikusten dugulako jende guztia, sartzen den jende guztia, ikusten ez baldin magun horbait da adi ez gaudelako, baina hemendik pasatzen ari da eta hemen parean dugu gure lankidea Naia Makazaga, oraintxe bertan 2 pertsonekin, nik ezagutzen ditudan 2 pertsonekin. Gertatzen da ezagun asko ikusten direla ere bai eta oraintxe bertan bera dago beraiekin. Naia, arratsaldeon. Arratsaldeon, zemoz? Ondo tazu? Oso ondo. Kostatzen zu jendea topatzea ala ez? Babitu, uste baino gutxio. Egia esan, nire lehenengo aldia da hemen BBK Lifen, da osteguna izan da ikusten jende bastante gutxio ibiliko zala. Baina hemendikan jende bilan ebiela, topatu naiz Ramon Astaldeko Jose Mari da Andreakin. Arratsaldeon, Mikote. Arratsaldeon. Zemoz? Ondo. Festivala azten. Kontatu pixka ze asmokin etorri zaten. 3 egunetako etorri gea. Normalea, ise urtero etortze gea hola eta aurtenean imain gea. Eta asmo, pixka tantzekoak, baino gero beste gauz batzuk hola separauta, David Byrne, fijo, tokatzea. Bea da superfan, eta momento bat, gaur ratzaldin momento bat egongoa bea gauz batzuk ikustea jungoana ni beste batzuk. Orduan hor dibortzio egongoa, dartin, baina hoxe, goukin.
Elkartzezaten bitarten gero ez da problema. Ba, izue, lehenengo ordutik hemen zaudete, ez dakit gero gaual arte edo azkeneko ordu arte gehatzeko asmoa dakazuen de bai? Hombre, Calvin Harris ikustea gerain berde bai. Que remedio, bai. Cabeza de cartel izan da, Bai. bueno, Eta Sara Zozaia ikusi egun txen, brutal. Eta, hoixe, Bai. Eta bueno, kartela pixka txelebria tokada. aurten ja. Bai. Beste urtikin alderaute egixe da, oza, pixket, kartel Bai. buru dizenak, ez dakit, pixket Bai, raro, ez? bai, Calvin Harris bat, BBK Bai, baten. BBK izateko pixka raru geldiu da. Eta, bueno, soul presentzia asko hori ondo. Eta, bueno, Zein da ikusteko ilusio gehien dakazuena? Ba, nik igual gaur Hemlock Springs ikusteko goa hundisekin nago egixe zan, da bier uste dela zemat baitare. Eta, bueno, zuk esan dezu jazen bai, nik David Byrne, porque oin dela zazpi zortzi urte ustet jozula eta ez nintzen etorri eta orduan tenia ahí la espina eta hoxe, orduan David Byrne pila bat eta gero zapatun The Sacred Souls, dala hori soul musika eta oso guai. Nahi, hori Aizu, eta izan kontatu pixkat, esan diazue 3 egunetako etorri zeatela, baina aurten kanpinen ezetz, ezta? Nola da hori? A ber, ezke aurreko urtin ni etorri nintzen rei ikusteko gogo askokin, baina justo un hortan, ba hori eurilepo intzun, uholdik eta hola ontzien, da karo guk euden kanpinien, eta sartu zigun bildurre, ostras, aber gure gauze buztike ezote dauden, eta orduan karo gora junginen kanpinea. Amaia ikusten egon ginen eta uste dintzula 4 kanta jo delako zoz eta ia kontzertu kantzelau. Eta orduan pixkat giru ikusi genuen, eta izan zen alo, esto hasta aquí. Eta orduan ba, kanpina junginen gure gauzak pixkat zaitzea. Eta rai ez dakit zer dutan zen, baina bere orduan etzun jo. Eta izan zen alo, bale, ni pa Dios. Eta total josun, baina ez dakit zi. Bai, ezke jendie zegoen goxen esaten entana kantzela ingoa, ez dakiz eta orduan esate genuen, bueno, baia goxen gara upega eta ez geha jetxiko. Eta nahi kristona morrumantzin, eta orduan aurten izen da, aurten hotel, en plan, señoritos, eta hoxe. Galdera da naia, galdetu gizu zer egin zuten, ze kanpinean gelditu ziren eurizapa horrekin edo zer egin zuten beraiek? Julene galetu, aber zein zenuen, aber eurizapar horrekin kanpinen gelditu zinate. Bai, kanpinen gerau ginen, bai, eske horre hontzan gero kaos total, goxen danak esaten, danak kantzelakoa, ez geha jetxiko, ez dakiz eta orduan goxen gerau ginen, bai. Eta gaina, Kriston Suertie, shout out a los empleados del camping, porque usted denta danak izten ontziela eta salvada épica. Aizu, Horten, aber, olako iketzaigun tokatzen. naia, galdetu gizu outfiten inguruan, kamara galba dugu grabatu ere bai, ze outfit daramaten, ze egia da, outfit aldetik oso desberdin doazela, gustoi begira gutxienez Josemarik badirudi serioagoa edo esango dugu, fantasia gehiago topatu dugula Andrearen gustotan, baina outfitari begira Josemari doa super estampatu deigarriekin, eta Andrea horrela esango dugu, beltzez, horrela, tono diskretoagoekin. Ea ados jarri diren edo ea matxe egin duten beraien artean, galdetu mesedez. Vale, igual ebende bai dibortzio. Julenek esateu outfitan ingurun, biak nahiko desberdin etorri zeatela, aberrau adostuta daun, ez? Nola dau? Nik uste antzemateala, ze desberdin gehan, ez? Osea, Jose Mari da kantoso da, ni naiz, bueno, me uno a las modas. Hau da ofizialki el outfit de festivales, porque da la freskue, galtz motzak finísimos, alkondarau bakarrik eta las crocs. Crocsekin eta... Crocs estratégicas, ze lehen kontzertun kendu inditu, zean belarri neoteko, en plan hippie. Eta Kriston hori baldin badao gomazkudia, así que sin problema. Eta hau da outfit, bales, ez dut beste zertako jartzen. Eta, 3 egunetako esatu uste, 3 egunetako outfitak ja prest. Nik bai eta beak ebai ze, no creo que vaya a cambiar mucho el outfit. Bueno, cámbialo de arriba, beste kamiseta bat. Bueno, Ondo. A ver, Oso ondo. naia, crocsekin oso ondo esaiozu, baina komunera joan behar baldin bada, galtzerdiri gabe ekarri ditu crocsak, hor, komeriak batez ere 3. egunean komunetan sartzen baldin bada, ez? Hori bai, Julenek esateu gero crocsakin oso ondo oso komodo, baina gero komuna juteko galtzerdi gabe, komeri pixka. bai. Ba, horratik, importanti aguantatzia, eta gero ja hotela bueltatzakun, jazta. Oso ondo, aizue, aipatzeko da baitare, aurten jaialdian 20. edizioa dela. Zueko egin dela 20 urte, nun zinaten? Uf, oin dela 20 urte, zemat urte, eske unos bebés, no? Komunio haiten. Efectivamente. Ez, baina lehengokun komenta genuen, justo uste zuek gaztean iso zenutela, hola, publikaixo bat aurreko kartelakin da, hola,
eta komentatzen egon ginen jo, hausierako kartelatu ziren, Radiohead, Amy Winehouse azkenin, etzala egon kontzertoik ez, baina izan Remen kartela oso na, baina indala ja, ez dakit 2008 olako zuzeidan zen, alo, así que, a ver, bai. Ni 2018 zen hasi nintzen etortzen nik uste. Nere lehenengo BDK izan zen. 2019 hasi nintzen. Así que, bai. Orduan hau jazimagarren urtia da? Urtero ez gea etorri, baino nik uste lau bosturte bai etorri gea. Ez da gutxi. Bueno, galdetu, ez dakit hau komentatu dugun, ez dut gogoratzen, baina beraiek dira Ramonas Festival Boyfriend taldeko kideak, duela gutxi behaldean egon dira, talde bezala, zer izango litzateke beraientzat hemen jotzea, eta ze estenatoki eta ze ordu aukeratuko lukete. Eta ze kartelburu ere bai, venga. Zuek talde baten izatu, noski. Zuentzako, azteko lehenengo galera, ze izango litzake olako jaialdi baten jotzea. Justo lehen komentatu du, de hecho. Sara ikusten nahi ginenin, jo ba, a ver, pixket... Kristona izango zen para dar la turra a la gente. Total. Es que hori komentatu, gero andar por el VIP y darle la chapa, porque justo gaina Saran escena gero Belén Aguilera da ni behai esaten, buah, si hubiese tocado yo aquí, le daría una chapa a Belén Aguilera, pixketola. Pipaneon eta, o sea, básicamente comer la oreja a la gente, eta, yo que sé, kriston txapa eman jendia, hori da klabia. Bueno, eta kontzertu eman da ondo pasa hori ere bai, ez? Baina hori da... Azkenin lo de menos, porque, yo que sé, kontzertu normalin talde txikiak emate bai, yo que sé, bosteterdita, no lo que sea, así que nire idei esango zen kontzertu azkarreman, eta gero ja andar ahí de... Baina, bueno, BBKko kartelan azaltzie gero kurrikulumeako, osea, es un punto. Eta kontzertu hori ze egunetan, ze estenatokitan da ze ordutan emaneko zenueke? Nei gustako ziten Sara bezala irikitzie festivala. Me parece algo como, ez? En plan, jendia datorgo ukin, ez dakit. Bai, hori azkenin komplikau da segun ze publiko dakasun eta hori dana, baina, bueno, gure kasuan oingo situazio egonezkeo, bai, jo que se, estenatoki txiki batin betetzeko erresa dena. Ez, uste. Oso ondo. Jose Mari tipo praktikoa da, galdetu jozu nahi mesedez ze kartelburu nahi duten beraien ediziorako. Hau da, ze artistan direkin batera jo nahi duten BBK Lifeen? Ta ze kartelburu nahiko zenueke? Zuek BBK Lifeen egongo zinaten urte hortan? Hemen bai egongo ala divorcio, no? Ni, klaro dauket, DXX. Ni pentsatzen una urten DXX etorri ingo zila. Pisket kabrautena honekin. Osaken eretzako DXX. Gaino DXX, 20 aniversario, XX. Total. Habría sido estratégico. Last Tour, ¿qué pasa? Ez horregatik. Ez dakit, egia esan. Nire lehenengo BBK Wizard zeon eta pila gustatu zaitu Wizard, así que Wizard esangot, berriz. Eta hola, harreman oso nadakazoen beste talen bat, esperientzia hori partekatzeko? A ver, Batalde asko, ¿qué decimos ahora? ¿Qué compromiso? A ver. Zuzenan gaude. Nire etorri zaten flashazo bat, zeia estebe jotzen, baina gu batea etorri ginen lehenengo BBKan Lester eta Lisa ikusten egon ginen. Justo hemen lehen estenazio bat zeuen, Firestone, eta hor jotzen, eta igual, bueno, que vuelvan, no? Bai, gaina Lester y Lisa da, bueno, beste taldekide batzu daude, baina Juren Alberdi pulke niontzan, eta oin ustetza Karolina Durantekin dabilela, eta oindala gutxi jofe ikustea junginen Madridea, eta Juren Alberdi zen eta bere gana jungien en plan de alde zurekin narrazio bat atea, que somos todos fans de Lester y Elisa, eta tipu dana desubikauta geldi uzan, en plan de... Bai. Oso ondo, egun hori ere bai iristean, Laister, urte hori. Bueno, utziko diegu joaten, segia kontzertuak gertatzen ari direla. Gomendatu diezu Las Petunias ikusteko. Nik hemen ezin dut hemendik ikusi, hemen entzuten ari nez, baina sufritzen ere bai ezin duelako kontzertura joan. Atzetik entzuten ari gara Las Petunias. Jose Mari eta Andrea, eskerrik asko eta oso ondo pasa. Nahi, eskerrik asko zuri ere bai. Eskerrik asko bikote eta bain ja goxate kontzertua eta Zuei esker, aio. BBK Live jaialdian jarraitzen dugu hementxe bertan atzetik Las Petunias esan bezala Ramonas Fest Evil Boyfriend taldeko taldekideak egon dira nahiarekin oraintxe bertan eta Lester y Eliza esaten zen bakoitzean nere buruan Janus Lester y Eliza etortzen zen. Markatu txiste hori esan barrun altuan eta besterik ez Belén Aguilera egongo da gaurkoan ere bai, gainera badakigu ez dakit hau esan daiteke baina bueno, esango dut
Belen Aguilera gurekin egongo dela, Belen Aguilera sareetako ekipoarekin egongo dela, elkarrizketa bat ematen bere kamerinoan, gero ez baldin badateratzen, kontuak ez eskatu neri, baina hori iragarri dezakegu gutxienez. 7 joko du, San Miguel agertokian, laster joko du, hau da, 21 minutu barru joko du, eta horrelakoak entzungo dira, segurazki Lier. Guazen entzutera, antagonista, Belen Aguilerarena. En los cuentos siempre hay un final feliz, pero luego en la vida real. BBK Live jaialdiaren 20. edizioan zuzenean entzuten ari zara. Hau hementxe gabiltza gure setean, Belen Aguilera egonda lehen Bilbon, bereziak kontzertuetan jotzen, Moyua plazatik hor gertu hor, Gran Bian, eta oraintxe bertan, laster 21 minutu barru, 15 minutu barru izango dugu bigarren agertokian, nagusia agertokian. Atzetik Las Petunias entzuten jarraitzen dugu, eta gure aldamenean dugu, gaurko pertsona garrantzitsuetako bat. Jon! Hau hartzaleon, ekipo. Gar dago gurekin, Gar artista dago gurekin, maketa lehiaketako irabazlea, gure aurtengo irabazlea, eta, horren ondorioz ere bai, BBK Liveen ibili dena oraintxe bertan kontzertua jotzen, ez? 5:00 hasi zara. Hori, eta oraintxe bertan dula 15 minutu amaitu dugu, kriston esperientzia, eta egiz esan, ikusi dugu jendie nahiko topera, abestien eta oso pozik, bai. Jaialdia irekitzean ardura horrek badauko pisu gehiago igual, ez? Kontzertu batei aurre itxerako momentuan edo... Bai, azkenen, BBK Live deituriko festival honetan hain garrantzitsu izen da, azkenen erantzukizun bateko, zabaltzi gainera 20. urte hurrena da, eta, azkenen presiño hori aukin dugu, baina, egiz esan ondo erun dugu, eta asko disfruto dugu, eta hori. Ondo junda teknikoki zuzenekoa, ze hori izaten da ere bai, batzutan jaialdi handietan gertatzen dira horrelakoak. Hemen hitz egin dezakezu, hemen ja kontzertu eman dezu, esan dezakezu, nahi duzun guztia. Egon dio hauek, baina, egiz esan, nik ez dugu gure aldetik igual, aukin dugu zolan, katz bat edo traba batzuk ero, baina, orokorrien oso ondo joen da, gustore obligara, uste dugu jendia bai disfruta dola pilo bat, eta hori, kriston esperientzia ona. Ze pertsona ona den Gar, ez duela ez da, esan du bere errua izan dela. Bai, eta ona etorri aurretik bai, prestaketa bat egingo zinuen, seguramente kontzertu hau bereziki prestau dozu, bestietatik alderatuta, igual gehiago implikau zarie kontzertu hau prestatzen, ez da, zein presio eukin dozue aurreko egunetan, edo urduri bilizarie, soseri gerri osu holan zuen barruen... Izetez, eukin duguz 45 minutu parkatu joteko, eta gu normalien egiten duguz 45 minutuko zeta. Eta, azkenen erabaki berri izin dugu daun artien, zea bestiken du, eta, erabaki dugu ze hainbat, horiek entzaiu dugu ze kontzertuen, eta, izetez nik uste dute
aukera ona izen da bebai, ze holan ikusi izen dugu 40 minutu bateko, edo 40 minutuko kontzertu baten zelan garatu alzan gure kontzertu, eta egiz esan, arro, emaitzaz, eta bai, oso gustora, bai. Ibilbide laburra duzu, egia eskarmentuko musikari bat zarela zu, baina ibilbide laburra du Garrek proiektu bezala, maketa lehiaketa irabazi zenuten, disko bat ere etzen duten oraindik, eta aizu, galdetu nahi dizut, imaginatu alduzu noiz baita, bakit ez esango didazula, ze oso humila eta oso apala zara, baina benetan galdetu nahi dizut, ea Garrek imaginatu duen sekula, BBK Liven joko zuela, BBK Live jaialdia irekiko zuela, jaialdia, ez bakarrik eguna, baizik eta 20. urte aurreneko jaialdia irekiko zenuela. Keba, zero, izetez, karo, gu izetez bai, bueno, apuntago ginen, ikusena benien, nire sofan egon nintzen nien domeka baten, gaztea maketa lehiaketa zegoen, ez da gizere, bueno, apuntagoko naz, azkenien besti barri batzuk dekuaz, eta proboko eta ber, eta bialduna esan, apur bat entzule batzuk, lortzeko edo jente kuriosoa baldin badau, entzunen izeteko, eta egiz esan, kitxinaka, bueno, jo ginen, aurrera joeten, semifinalera jo ginen, finalera heldu ginen, eta gainera irabazi gendun, eta jo, azkenien sari hemen jotie, guretzako da, oparirik, nik uste dut, aldotela esan, bizitzako oparirik politetenako, bai. Gero, egisa proiektu hau pertsonal moduen hasi zinula, eta ni akordetanaz oindala denpora bat, komento sostasun, trago bat hartzen egon ginen, eta komento sostasun, zelan pizka flipauta edo liuratuta zauzen, zuk zure gelan eindako maketa akustika batekin, de hecho, hasierako proiektua hori izan, ez? Akustiko joteia eta gero etorri izan bandan asunto hori, eta pizkat liuratuta zeun zela, zei bilbide hartzen dabilen proiektu hau, edo, bueno, ja maketa lehiaketa irabazita gero, hortik etorri diezen gauza guztiekin, ez? Irratian behin eta berri zentzun alizen dutzuegu zuen abestixak, eta ez dakit, zuretako pertsonalki, ez talde moduan ja zuzeneko eta begira baizik, eta pertsonalki zer da hau, amets bat da, eta hortik, imaginatzen dut, hortik eta alatau. Azkenien nik uste dut musikari, edozein musikari entzat, olako leku baten joan alizetia edo bat, ja bakarrik jo alizetie, ja kriston oparie da, baina onarte, heldu alizetie, nietzako da gauza bat, musikari lidaru bat hogeit, gu elkarrekin hasi ginen. Exactamente, bai. Eta bai, azkenien, punk rocketea hasi ginen, bakoitza azkenien darretik joen zan apur bat, eta ni azkenien amaitut honegaz, baina oso posik. Eta zuk esan dozune, azkenien abestionik urten die hori etxeko sofatik, akustikoen atarateko ideia zan, baina, azkenien banda bategaz ataraten baldin badozu, hori soinue, kosbe zabaloe da, politiaue da, eta horren aldeina ben, eta nik uste dut, oso ideia ona izen dela banda baten apostu egitea, nik uste dut banda barik enintzen onarte helduko. Karo, hori esan marizun, Gar proiektua, bakrakako proiektu bat da, baina banda itxura duena edo banda forman ikusten duguna, ze dinamika duzu bandarekin, nola antolatzen zarete, karo, suposatzen dut zuk agintzen duzula, zuk esaten duzula zer egin, nola daramazu hori, ez da gauza erresa izan behar, ez? Ez da erresa. Nik izetez gestinu eta hori nik erubeten dut. Orduen egize da, nire bikotek asko laguntzen doztala, eta beragatik ez bazan, nik uste dut oso erreta biliko amaituko neguela, baina eskerrak, han ere, laguntun diozta pilo bat, eta egiz esan, geratzen garenien, normalien, nik abesti batea ataraten dut, pasaten dut WhatsApp bidez, eta eurek entzuten dabe apur bat etxien, bezaten dut apur bat zer guroten edo, eta gero ja lokalera joeten gara, bertan garatzen dugu, gero gure produktoreaz bebai egoten gara berbetan, Erlantz Prieto dala, eta berak, azkenengo toke emoten dutzo, baina egize da hori, gehizena nik eroten dutela, eta askotan egize da apur bat itogarria dela, baina azkenen olako emaitzak lortutakoen, arro egoteko gauza bat da, eta nik uste dut merezi dauela momentu zailoiek pasatzia. Badie taldekide izatiaz gain, badie lagunak, ez? Eta gaur, okerrez banau, karo, guk ezin izen dugu zuen kontzertua ikusi, baina okerrez banau gaur beste taldekide bat gehiago eukin dozu estenatoki gainien. Hori da, izetez aukin doguz, normalien ni joatenaz, banda bategaz, dala, originalak esatot nik, diela Lier Martzel eta Asier Danza, beste batzutan entorten dabe bai Asier Bardezi, bajulari moduan, baina momentu berezi edo kontzertu berezietarako, gustatzen jate erueti txelista bat, dala nire izpurua, dala, oso ondo eruten gara,
eta gero teklatuetan Mikel Nuñez, azkenen teklau baten soinu eukiten baldin bado zuzeneko baten, asko igertzen da desberdintasune, eta kriston makina bat da musikan, oso majo bai, eta azkene hori. Kriston banda bategaz, noiela, zuzenekotara. Eta oso pozik naburekaz. Aizu, 20 urte bete ditu BBKak, zuk ez dakitzen bat urte dela matzazun musikan, baina galdetu nahi izun, nun zonden duela 20 urte, eta nun ikusten zaren urrengo urtetan, gar proiektua nora eraman nahiko zenuken aukeratu halko bazenu. Baitu, galdera politen doztezu ze duela 20 urte, oindeko azogeita amairu urtegaz, aukinaren beste banda bat, Lierrek ezagutu gaudela, sala Cuarto Asalto, punk rock aiten ginula, horregatik nik uste hortik hasi garela danok, hori azkenin amaitu zen, bateriziaz jarraitu nauen, eta ritxigaz jogarri goinen kontaktuen, ingin mokers, eta oin arte, ezta? Eta eizetez ibilbide guzti hori, nik uste nire bizitzan oso garrantzitsu izen dela, hori musikan nietzako gauza oso, ez dakizan esan, baina pilare baten antzeko gauza da, orduen, musikari esker, nik aldote esan, pertsonalki asko hasina zela, jende oso on bat ezagutu dola, oso leala eta oso sorte handiko pertsona bat sentidu dela zena, musikak emondo ostena nik uste dute beste zerrek ezin doztala emon. Eta nun ikusten duzu gar urrengo urteetan edo nora joatea gustatuko litzaizuke, ez fisikoki edo bai, baina proiektuaren noranzkoa edo zein izango litzateke zuretzat? Niri gustatuko jaten egiz esan, olako festivaletan joa lizetie, bai, tabernetan, gaztetzan jotia. Nik nahi dutena da nik beti zaten nahi sofatik ataratotena jendia erakustie, jendiak entzuna lizetia, eta hori, disfrutetie, eta nik uste oin adibidez, esan duzuna apur bat aurreatzeko, horreatzen dute bai, jadeko guzela pare bat abesti grabaute, udatik bueltan grabar duguz beste 3 printzipioz, eta urtea emailerarako edo disko barria atarateko intentzine dekogu, eta nik uste gustauko dagoela. Apur bat rockeru hau edala esan aldo, baina... Bueno, hor esklusiba bota digu garreko haintze bertan, Entzungo dugu, egune bat. Bai. Eta gero ja, arlo... Esan gogu profesional musikari itxi alde batera, eta gaur ze asmo, pisuak endu eta gero, zuzenekua egin da gero eta pisu guzti hori gainetik endu eta gero, ze asmo oin? Oin disfrutetie holtzaren bestaldetik. Oin lagunekaz gainera lagunko basun gure lokala edo gure kuadriakoek deitzen dutegu kobazulo, eta gure lagunekin kobazulokoin da eta inguruekin, tragoak hartu, kontzertutaz gozatu, eta egunaz disfrutatu. Zer ikusi nahi duzu bereziki, eta galdetu behar dizutea egon zaren artista gunean, eta norbait ikusi duzu nortik? Egiz esan, aurreatuko zut, gurot ikusi Calvin Harris, azkenien, ez dut asko entzun, baina entzun duten asko guztatu dut, azkenien, urteik dara matzaia musikan, eta asko guztatu dute. Eta hori, Calvin Harris ikuste gustatuko jaten, baina, eta gero zuk esan komentatu doztezune, onioko ez gara joen bakesteitzera, karo, heldu gara, ibili gara gauzak, eskarretan, montetan, proba egiten, eta justo oin arte, esan aldot, lanien egon garela, eta oindik aurrera, momentu honetik aurrera, hasiko da gure jaiegune, lanetik kanpo edo, hobeto, lasaiago. Hori bebai enbida. Enbida. Zalantzari gabe, gar, egon zara, bosterdietan ireki duzu jaialdia edizio hau, maketaliak eta irabazi zenuen, eta zure ibilbide hori jarraituko dugu gertutik, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta ondo pasa, egon zaitez artista gunean ere, bai? Aprobetxatu duzun pultsera hori, jateko, edateko, artistak ezagutzeko, nahi duzuna, nor gustatuko litzaizuk ezagutzea? Calvin Harris. Zaila egongo da, nik uste etorriko dela, kontzertu baino zeo zer lehenago, baina ordu bat terdiak arte gutxienez, orduan egongo zara hemen ere, bai? Eta eskerrik asko gurekin egoteagatik, disko berri hori datorren bitartean, entzungo dugu zure hitik handiena, bakizu zein jarriko dudan? Gusto baietz, jarri gorria ezta? Jarri gorria jarriko dut. Eskerrik asko ekipo, eta batez be, gurote eskertu Gazteako lantalde guztiari, zobi eskere bai hemen egon gara, benetan bihotzez eskerrik asko guztizoi. Ze polita, ze jatorra zaren haizu, Gar, mila esker gurekin egoteagatik, eta gozatu gaurko jaialdia, BBK Live jaialdia hau. Garekin egon gara, Gar entzutera goaz.
Lier Larrañaga eta Julen Idigoraz zuzenean hasi dugu saio hau arratsaldeko 6etan, egunero egongo gara 6etatik 8 arte. Gonbidatuak izango ditugu Garekin egon gara, maketaliaketako irabazle izan dago Garekin oraintxe bertan, eta oraintxe bertan bukatu da Las Petuniasen kontzertua, baina 7etan hasi dira beste 2 kontzertu oraintxe bertan, okerz banago, ezta Lier? Bai, oraintxe 7etan San Miguelen lehen komentatu duzu moduen Belen Aguilera, 7etan puntuan, eta 15 minutu barru Johnny Walker karpa da, Johnny Walker. Bertan, Folk Beach Trio egongo dira, 7 eta 4 Karpan gainera, hobeto egongo zarete orain esango dugu, ze beroa jeisten ari da. Bai. Gaur ez da egunik okerrena bero aldetik, baina egia horten euririk ez duela egingo, hori dirudiela, eta ez dela gutxi hori, ez? Bueno, hori eskertuko da, ze egon die urte batzuk nahiko... Lehen urtean Amaiaren kontzertua bertan bera gelditu zen. Bueno, bai, komenta dugu moduen lehen. Bai. Sekulako astakeria izan zen lehen urtean euriari dagokionez, 20. urte horren hau oso ondo dijoa momentuz, jende pila bat ikusten ari da. Bai, gero eta gehiago, igerten da ja orduak badoiesela aurrera, eta ordubeteko tartean zenbat jende gehitudan jaialdira. Outfit aldetik fantasia, gero zeda gehiago ikusten ari gara, bai, kolore asko, horrela jaialdietako alkandora tipikoak ere bai ikusten ari gara, baina jendea beltzez ere bai, jendea elegante, jendea motxilitekin, jendea crocsekin ere bai ikusi dugu, bueno, danetatik ikusten ari gara, eta oraintxe bertan laster gonbidatu bat aurkeztuko dizugu, Sara Zozaiarekin egongo gara, hemen ibili delako kontzertua eskaini duelako dagoeneko, baina beste izen batekin goaz, Bera Fatumata Diaguara deitzen da, eta gaurko agertokia zapalduko du, Repsol agertokia, nire agertoki favoritoa esango dizut Lier, zergatik sartzen zarelako eta hor eskubitan dagoelako, txikiena delako teorian, baina segurako estenatoki zarra da gero, eta artista hau, Bolikostako artista hau egongo da bertan, kontzertua eskaintzen oraintxe bertan entzutera goaz, Disclosurekin batera egindako, Douja Mali Mali izeneko hau, Fatumata Diaguara, aurtengo BBKF-ko edizioan eta gure bai, gure barrakoian, Lier eta biok gaude, 6etatik 8 gaur, bihar eta etzi.
Eta Diaguara entzuten ari gara atzetik, bere kontzertua ez da oraindik izango, baina hemen aldamenean dugun artistaren kontzertua ospatu da dagoeneko. Sarazo Zaia, arratsaldeon. Kaixo. Txaldean. Zer modu zaizu kontzertua? Bueno, lehenengo gauza, zer moduz jonda? Ba, oso azkarregi igual, ze ari nintzen komentatzen zuekin ez, nola hainbeste gauza, hainbeste prestaketa eta iristen da eguna eta 30 minutu joaten dira momentu batean, eta pues, nahi nuen oso presente egon eta da zaila egia esan. Joten da eskapola momentu batean, baina polita izan da, oso polita. Ja, da lan asko moduen eta kapsula baten geratzeko gero, ez? Bai, eta orduan ari nintzen jotzen eta ari nintzen pentsatzen, badijo, hau. Ja, baitzen da. Bai. Ja, bueno, bai, ordu erdiko kontzertu batek askorako bezesta demoten eta zenbat abesti sartzen dira 30 minutuko kontzertu baten, gaur adibidez? Oso gutxi. Egin dudana da pixkat aukeratu, pues, normalean egiten dudan pasarteak, eta gero egia da, arriskatu naizela dexente, gauza berriak sartu ditut, kanta berriak sortzen, bat sortu zitzaidan, eta esan venga, hemen joko dut. Bai, horrela. Primizian joduzu orduan. Eksklusiba. Bai. Jarri zen unatzo Instagramen arriskuri gabe etzarela divertitzen. Hori, pixkat, zaletasun arriskutsua, ez? Ja. Osea, arriskatu nahi zenun, argi zeneukan zerbait aldatu nahi zenuela. Gustatzen zait, nire kontzertuetan bakarrik noan ez, eta ez daukat igual, hori banda bat, non jarraitu behar dezun erritmoa, jolasten da eta asko ditudan aukerekin. Eta niretzat hori da arriskua. Hau da, igual, paleta batzuk izan, bai, baina, paleta batean kolorez berdinak izan, baina momentuan aukeratu, orain gorri pixka bat, orain berdea, ez? Segun nola sentitzen nahi zen, orduan, niretzat hori da arriskua. Ja landuta dudan zerbait, momentura eraman eta hor, improvisazio moduan edo sartu. Eta posik geratu za horrekin, ondo atera da, buruan zeneukan hori lortu oso plasmatzia zuzenekuen. Bira, kasi bai. Onda kasi bat, bale? Baina izan da baita polita, ze ginean hor, lehenengo kontzertu izan da, jende gutxi zegoen, baina oso zakitalde solidoa bezala sentitzen nuen, eta orduan nolabait oso gertu egon beraien gandik, eta kasi hori pasadenean izan da polita, ze, konektatu dugu baita ere. Hori askotan pasatzen da, igual kontzertutako momentu imperfektuenak izaten dira baita momentu honak konektatzeko entzularekin. Hori esan manuen, Sarazo Zaiaren kontzertuak perfektua izateko, zegertatu behar da? Ez da pasako, nik uste ez da pasako. Teorian, utopiari begira zegertatu beharko litzateke. Perfektua izateko? Aspertuko nintzake, eta zure bai. Bueno, ez dago aizi, orduan, ez da perfektua, baina bai izan da emozionantea. Bai. Eta gainera, agertoki hori nahiko polita da. Esango dugu, bigarren agertokian jo duzula, nagusian, San Miguelen, eta nahiko bukolikoa dela, basoa edo zuaitzak hor gertu daudela, egia da, basoa gunea dela igual, bukolikoena, baina esango nuke zuretzat kontzertu nahiko, edo toki nahiko aproposa dela. Bai, gainera zegoen itziar gara luze egiten zuzeneko irudiak, eta kasu honetan lehenengo aldia zen baita ere LED pantalla handi batean egiten zuela lan, eta izan da oso polita, nola da, urjauzi, kristona handi bat jarri du. Wow. Pixka bat joan gera mundu hortara, ez? Eta eman digu aukera baita tokiak beste modu batean eramateko kontzertu, orduan alde hortatik baita ongi. Bueno, eta arreta bebai jantzitegiak, ez da, ikusten zaitu txuriz jantzita goitik bera, gainera badakigu eskuzeindako traje bat dala, eta, bueno, kontau pixkat, ze bada traje oso polit bat, konta iguzu nondik datorren traje hau, eta... Bai, hau da Merikusan izeneko pertsona bat, bigon bizi da, eta berak eskuz egiten ditu pieza guztiak, orduan beldur pixka bat ere bai, esango dizu. Claro, erantzukizuna da, ez? Claro, bai, eta zaindu behar da, eta, bueno, baina egia da, hori euskultura bat bezala sentitzen dut dala gainean, uste ongi asmatu dugula kolorearekin, ze txuria, egia da, pantailetan ongi berezein zela, eta niretzat da pixka bat nire musika, ez? Ja egiten dut, baina aukera hauek igual marka batzuekin edo beste arte bat da. Orduan, arte hori eramatea olako toki batera, baita da, uste dut pixka bat osatzen duela kontzertua bera. Claro, jantzitegia daramazu, soineko bat daramazu eskuz egina, horrela oso ikusgarria, gero ere bai, izan bezala Itziar Garauzerekin bisualak lantzen dituzu, egia da, egun ezagian ez dela eguna edo egun argiak edo esango eguzkiak ez diola mesedirik egiten bisualen asunto honi,
planteatu dezakezu bisualik gabe egitea, ez bisualik bakarrik baizik eta jantzitegi gabe edo estetika hori gabe sarazo zaila litzateke agertoki gainean? Nik uste dut baietz, egin dut horrelako zerbait baita ere, baina momentu hortan igual bilakatzen ez gehiago inguruaren parte. Adibidez, Iruñan jo nuen, txoriz inguratutan, oso naturan, ez? Eta orduan igual nire presentzia zen gehiago sonoroa, eta izan beste estetikoa. Orduan, segun ze kontzertu dan, bai izan daiteke aukera bat. BBK batean, uste dut elementu guzti horiek beharrezkoa direla. Ze bai, nire presentzia hon da hor ondo jantzita, ez? Bueno, gero badaukot zalantza bat, ez dakit gero hemendik gelditzeko asmoa daukozun edo ez, baina bai kuriositatea sortzen dozta traje horrekin egongo zaren. Ez. Jaialdian, hola ja... Aldatuko zara, beraz. Bai, dudanekan orain baita aldatu du ez, baina egia da pein jantziko eta onaino, pues bai. Ona etortzeko superondo, gainera streaming emoten gabiz eta ikusten da. Bai, hau streaming emoten gabiz eta ikusten da. Sara, galdetu nahi dizunea asma duzun artistaren bat ikusteko, bai agertoki gainean eta bai kamerinotan ze. Komentatu digutenez, ez dakit zein komentatu digun, baina FKI Twixen kamerinoaren aldamenean duzu zure kamerinoa. Begiratu duzu zer duen barruan edo pipeatu diozu pixkat? Da pasada, ze gainean naiz enteratzen naiz oso hipermetropea zu badakizu. Eta pasada jendea eta zaten zidaten, Sara, bakizu nor dagoen zure ondoan. Eta nik ez, aparat, ezakize. Osa, hola, jende asko ez. Kurioso izan da, ze, nola da? FKI Twix, bai. Esaten? Bai, zaila da. Zaila da. Ditu kamerino pila bat, eta kamerino bat, adibidez, edukia sortzeko. Osa, hor dagoen ekipoa, gero beste bat jantzitegia egiteko zituzten makinak, justeko makinak. Orduan, kriston, eta ikuste ditugu ja dantzariak edo kriu guztia, beraien presentzia hutsak ja. Nabaritzen da artistak direla, ez? Nabaritzen da pila bat. Hori nabaritzen da normalean. Bai. Bueno, duela gutxi egon zara FLK-enentzat jotzen, bere kontzertua irekitzen Madrilen. Egon zinimerarekin izan zenun aukera, nolakoa da FLK-en backstagean edo ez dakit aukera izan zenun? Da igual artista inaccesiblena. Esan zidaten hor, Noches del Botanicon dituzte egunero kontzertuak, eta ezel omen da, oso rollo igual amerikarra baita ez, eta baina da kriston duen fanbase da oso sutsua, ezakin nola esan. Zerbait esatearren, ez? Bai. Eta obsesiboa, esan dezakegu. Eta orduan, seguridade asunto de xente dituzte. Nik emanion atxakaseta eta etzan eta isok bat. Eta nik horrekin hau gustora. Gaur, FKI Twix imango diozu bat ere bai edo? Hemen di joan behar da bera etxera, jakiten norden Sara Zozaian, ere ustez? Nik uste ez zenik ez dut asko entzun. Osa, ez dut entzun gehiago bera. Berdin du, ez dizu galdetuko, lasai. Claro. Ja, eman diot vinilo bat stage managerrari, kriston tipua, oso majoa. Eta holakok baita aldatzen dut esperientzia. Ze, kriston lasaitasuna bandigu hasiratik, eta horrekin bai oso ondo sentitu naiz. Gero, egon zabaita azkenengo sasoian atzerrian, ez? Hainbat kontzertu emon duzuz gainera, ez? Txekiaren Republikan, Eslovakian bebai, ze aldia dau hango kontzertuak eta hemenguak, edo ez dakit publikoarekiko, eta gehien bat hortik begiratuta, ez dakit. Bai, igual beti esaten dut libreago sentitzen naiz kanpoan jotzen dudanean, ez dago espektatibarik, ez, eta hemengo publikoak, ni publikoa naizenean baita ere igual espektatibak badituzu, hemengo ezagutzen dituzun artistenkin, hori da zerbait hola dela, eta igual etortzen da talde finlandes bat, eta zaude, bira, hau ez? Ja, bai, igual presio gutxi hau bai, ez? Zure buruari, eta bai, posible da. Atseginagoak gara atzerrikoekin askotan, ez? Hori izan barri izan, bai. Batez ere ikusle bezala, kanpotik zerbait datorrenean, beste beso batzukin hartzen dugu. Joko duzu ere bai, Erresuma Batuan abuztuan, hartan jaialdian, post-roka, mat-roka, horrelako generoa jorratzen dira bertan, bakigu ere bai, bazarela zaku hortakoa edo gustatzen zaizula, nola izan da jaialdi honetan jotzea, zer suposatzen du zuretzat? Nik jasotzen dituen mailinak, beraienak, hasieratik, tipo, sarreren deskontuak ezakizeola, ez? Eta derrepente esan ziaten, joko duzu. Sergio esan zian, hau zigiloaren bitartez, aloud azkenen mundillo hortan asko mugitzen da, eta esan ziatenean pixkat parre aterazitzaidan, ze niretza surrealista,
nire ametsazelako joatea publiko bezala, toki hortara. Ja, baitu. Orduan, hori Antxonekin asko komentatzen genuen. Joan bergera publiko bezala, enaiz inoiz joan eta orain joango naiz jotzera, así que egia da egun hori izango dela oso zaila, ze jotzen dugu Artangent festivalean eguerdian eta Londresen gauean, egun berdinean. Dobletea egingo duzu orduan. Bai, eta ez dakit. Bueno, egingo duzu segurazki. Bai, lortuko dugu iritsiko gara, baina... Eta hor, kanpora zenien bai, bisualak eta berdin mantentzen dozuz, edo bertxino reduzidu hau bat, edo murriztu hau bat egiten dozu? Zelan funtzionetan dago? Gaur adibidez bai ekarri ditu Itziarrek telebista pila bat, eta bueno, beste gauza igual handiago bat, baina normalean mantentzen dugu nahiko formatua, ikasi dugu zer eraman behar dugun, eta hor bakleina uzten digute baita ere, eta kontzertua bere forman mantentzen dugu, bai. Beraz, izarrak bezala zoaz, maleta batekin eta listo, ez? Maletin txiki batekin, bakizu zer dan hori. Lehen berba zibili gara maletin horietaz gainera. Bai, maletin txiki horiek. Ze jende asko kanpinera, hemengo kanpinera maletekin dator. Benetan. Bai, nor dator kanpinera troli batekin, hori ere bai ez dakit, munduko ideiarik onena den. Baina, bueno, Sara Zozaia, gongo zara baita ere Keleporekin, Atxa izeneko EPA, zure azken lana, berarekin ekoiztu duzu, artista zestoarra ezagutzen ez duenarentzat, supergomendagarria ere bai, eta baduzu sinergia antzeko baterarekin, eta urria amaieran, Antzokizarran egongo zara Donostian, kontzertu bat eskaintzen berarekin. Galdetu nahi ezun, zer ikusiko dugun hor, eta baita ere, hemendik aurrera ea gauzak egiten ari zaren, eta ea hildo hori, azkenengo laneko hildo hori mantenduko duten. Kontzertu hortan batera joko dugu, oraindik ezakit zer. Arriskoa gustatzen zaizu orduan, ez duzu erabakiko. Eta berari galdetu jozu, porque eske claro, juntatzen gara hemen, bai egin genuela Txillidalekun kontzertua batera, eta oso kurioso izan zen proba, ensaioa, etorri izan ere lokalera, 10 minutu, jo genuen, eta esan, jazta. Eta martxa intzun. Vibra daukagu. Jazta. Hau egingo dugu, venga, pues hor, 20 minutu, perfecto. Así hori pasako da. Aha, ze ondo. Eta mendik horrela bakizu zer datorren, ari zara, esan duzu baietz, konposatzen ari zara, gaur estrenatu duzu kanta bat, badu izen burua? Ez. Zuk nola ditzen duzu kanta hori? Artxiboa nola ditzen da? Eba, bale. Eban esensatik. Bale. Baina, ez da gainungo zentzurik honek, Esplikazio hori gabe ere polita zen, baina, eskertzen dugu. Bueno, zer ikustera zoaz gaur edo, zei askatuko zaitugu? Nik askatuko lehenengo soineko hau. Super ikusgarria dela. Irrati bidez ari baldin badan horbait entzuten, jarri streaminga, ikusgarria delako. Ezelken aipatu dugu, baduzu esango nuke, kutsu bat edo. Bera, nahiko western gothic roi horretan mugitzen da bera, ez? Birago, YouTubeen dago komentario bat, egiten dut Kriston Grazia, jartzen du, gure wannabe, Ezelken wannabe, maite zaitu golako zerbait. Eta, pixkat ofendidita, wannabe hori soberan dago agian, Baina, ulertzen nuen, nondi di joan. Badagor hor zehose. Oso ondo, utzeko zaitu. Soineko arantzten eta jaialdiaz gozatzen Sara Zozaia, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta horrengon arte, Lili entzutera goaz, Sara Zozaiaren kanta entzutera goaz, agertokia, bigarren agertokia, San Miguel agertokia zabaldu du berak, 30 minutuko kontzertu batekin badakizu bere kontzertuak, arriskatuak direla berak esan duen bezala eta merezi dutela zalantzari gabe.
kontzertua eskaini du nagusia, beti nagusia esaten dut San Miguel, bigarren agertokian, supera handia ere bai esango dugu, eta Sara Zozaia egonda gurekin oraintxe bertan kontatu digu FKI Twixen aldamenean duela bere kamerinoa, bueno, FKI Twixen kamerinoetako baten aldamenean, josten ari direla zuzenean, oraintxe bertan, ari direla BBK Live honetan, 20. edizioa ospatzen ari da, gaur lehenengo eguna dugu, uztailaren 9 eta hemen gabiltza Lier Arrañaga eta Julen Idigoras, kontzertuen inguruan, hemen gertatzen denaren inguruan, hemen gonbidatuekin, dana kontatzen. Komentau dugu baita, ez dauela euririk iragarrita, baina... Ez esan gehiago. Lainuak badauz, Ez dakit lehen horretaz ibili garen ezberbaz, dinot, freskatzen dabil eta lainuak badauz. Behatzak gurutzatuta maia azpian, ez duke berriz esango, gaurko kartelburuen inguruan hitz egin dugu, Calvin Harris alde batetik, David Byrne, FKI Twix aipatuko dugu laster, baina gomendio batzuk ere bai egene dizkizuegu, hain zuzen ere, guere bai ibili garelako kartela harakatzen, batzuk gertatu diren kontzertuak dira esaterako nik gomendatu behar duan talde honena. Repsol agertokian, benetan nik hauek ikusi dituzu zuzenean, Lier, ez dakitzuk ikusi dituzun, dakitzu punktzalea zarela eta gustatuko zaizu Las Petunias delako hirukote bat super indartsua, asko hitz egiten dute kontzertuetan, baina oso pertsona divertigarriak dira, ez dute bateria jolerik eramaten, bateria disparatu egiten dute, baina sekulako indarra duen kontzertu bada, ni gainera ikusi dituen Amor Likidorekin batera eta zuzenean ikusi albaldin badituzu, Dira super jatorrak, super atseginak, super barregarriak eta super onak. Hori pendiente geratzen zatan niri, hori? Benetan apuntatu, urrengo jaialdi batean izan barko da. Euskal Herrira etortzen dira ere bai, eta gaur kontzertua eskaini dute hemen atzetik entzuten ibili gara, zuzeneko soinu hori sartzen zelako zorionez gure mikroetan, eta Las Petunias dan ere lehen gomendioa, Lier, zuk zer diozu? Bueno, nik behitu, egia da kartel honetan entzunbiar izendua zela talde danak, ze asko ez nituen ezagutzen, eta batek karreta ditu ostana Paris Paloma artista, bera britainiarra da, eta bueno, etxen dau berba bai mitologiaz eta pizkat uniberso hori sortzen dau, eta bai gero botatzen da bera gitarretara eta holan, orduen bai da gauzat erakarri dostana bastante, eta bueno, adibidez, disko berri bat kaleratuko dagoen irailean, eta aurrerapena besti bat dala Stem the Flow, pila bat gustau zata, pila bat, eta entzuteko oso erakargarria iruditu jata, eta disko bakarra dauka, eta bigarrena kaleratuko da, orduen bada gauzat, barneratzeko aukera emoten dozkuna, Momentu hon batean dagoen artista bat da orduan, ez? Bai, denbora gutxian gainera, eukindabena kriston efervescentzia edo... Bai, orduen, nio, lehenengo gomendapena nire aldetik, zengo zan Paris Paloma, San Miguel estenatokian, gaueko 9 eta 35, eso ez terdietan, Bazpa ere esan 9 terdietan jendea ezagutzen dugula eta ez dugula nahi inor berandu iristea. Paris Paloma Britaniarra da bera eta nahizta Britaniarra ez dirudien izenagatik gutxienez, ematen du Kuenkakoa dela edo horrelako zerbait, baina Paris Paloma Britaniarra da eta esan bezala egongo da kontzertua eskaintzen, gure bigarren gomendioa litzateke hau San Miguel agertokian 9 terdietan, hori esango dugu naiz eta 9 eta 35 minututan hasiko den. Nien naiz batere originala izango urrengo gomendioarekin. Originala izango FKI Twix egongo da agertoki nagusian 10 eta 40 direnean, hau da 11 gutxitan bere Eusexua izeneko diskoa aurkezten. Esango dizut Lier, FKI Twix da, bera da dantzaria, formerly esamar nuen ingelesez, claro, FKI horrek esan nahi du formerly known as. Hori jende askok ez daki bere izena esaten ez, baina FKI Twix litzateke. Eta horrek esan nahi du formerly known as Twix, hau da, txikitan Twix deitzen zutela, eta adaska
esan nahi dut Twixek ingelesez, eta antza dantzaria da, eta dantzatzerakoan bere artikulazioek adaskak zapaltzen dituzunean entzuten den soinu hori egiten zutelako, deitzen da horrela, bera. Ba, originala bada, Behintzat, goitizen hori originala bada. Zalantzari gabe, bueno, FK Twix egongo da agertoki horretan nagusian 11 gutxitan, super zaila da artista hau zuzenean ikustea, lehen aldia Euskal Herrian ez dakiten, baina BBK Liven bai, hori bai, 2008ko jaialdi horretan, kantzelatu zen pandemiako kartel ezagun horretan non Kendrick Lamar, Bad Bunny eta horrelako izenak zuden, FK Twix ere bai bazegoen, baina bertan bera geratu zen jaialdi guztia edizio horretan, eta ezin izan genuen bere kontzertu hori disfrutatu. Egia da, esan dut, zaila dela ikusteko alde batetik horregatik, eta bestetik, badelako tipa bat, asko, nahiko polemikoa dau, sarean gutxienez, baina asko kantzelatzen duena. Mexikon adibidez oso haserra daude berarekin, kontzertuak bertan bera utzi zituelako, bisadoarekin antza arazoren bat izan zuelako, zalek ez dakit guztiz sinistu zuten hori, baina bada tipa bat, ez dakizuna inoiz, Primavera Sound batean adibidez ni behin negoela, jo behar zuen eta bertan bera utzi zuen, aurtengo Primavera Sounden izan da, eta agertoki nagusian egongo da esan bezala 11 gutxietan, FK Twix nire bigarren gomendioa, Lier, zure bigarrena. Ba, niri hau asko gustau eta asko dala Don West artista, ja ez dauko zer ikusirik ez elektronikakin, ez badoie soul eta bluesera, egiten dau pizkat 60 eta 70 hamarkadako soul musika hori hartu eta gaur egunera ekarri, ez? Eta gainera, tipo bat olan erakargarria eta badauko bere kriston klasiak ikuste duzu eta esatezu. Oso tipo guapoa da, esan marko. Bai, horraiti dinot eta gainera, zelan jasten dan bai, delikao ikusten da, ez? Badaukola gusto bat eta egia da, taldiak deskubritzen egona zela, eta hau izen dara, hau, etxien ipiniko neuke, oso gustora gainera, tarte lasai bat eukitzeko, eta bada kontzertu bat, ni ikustera gerturatuko nazela. Da Repsol estenatokian. Esan duzu, gerturatuko zarela, ordurako saioa bukatu dugulako, zorionez. Claro, eske Repsol estenatokian egongo da, 8:30, eta izango da, hemen amaitu, pixka bat, balora hausela nahi dugun saio hau, bihar eta etxirako 0 betu behar edo ez, eta gero Don West ikustera jun. Hori da zure bigarren gomendioa, eta hirugarren atzeko hau. Eskaini duteo, gerozan dago, ez? Bai, honek, pena emote hosta, izen da 6 eta 4 denetan guk programa berri orduan izen dauen zuzenekoa. Hauek, Australiatik datoz, Don West bezala, biak datoz Australiatik, eta bada talde gazte bat, talde oso gaztia, eta niri gogora azte hosta asko, Joy Division, The Smiths, eta lehen komentau dugun pizkat, David Byrne daukogula kartelburu, honek hor dauz bai, soinu gama horretan, ez? Eta Euskal Herrira gerturatuta esango neuke bai, badauke zela ukitu batzuk lukieken saleak bien hoiei gustauko jaken ikustia Radio Free Alice, ez? Bada talde bat, dauko zela holan gitarrak eta niri asko gustau zela. Ez, rollo hau, oinentzuten gabizen rollo hau, bada oso lukiek eta orduen, gustau eta oso erre sartu izatan talde bat izen da. Badu puntu garratz hori, badu puntu esango dugu garratzaz gain, puntu malenkoniatxu hori. Radio Free Alice entzuten ari gara, Lierren 3. gomendioan, ere 3. gomendioarekin goaz. Hau artista haundi xamarra da, baina gira badagoela momentu on batean. Azteko, estatu batuetatik dator, gertatzen da artista horiekin nahiko inaccesibileak direla normalean, ez direla oso irisgarriak, Europara ez direla inbeste etortzen eta zaila dela beraiek zuzenean ikustea. Gertatzen da, gertatu hainbat artistekin hemen, jozuen Snail Mailek duela gutxi, jotzen dutela momentu batean, hor estanda egiten ari diren momentu horretan jotzen dutela, eta Hemlock Springs nik gomendatu nahi dizuedan artista hau esango nuke, momentu horretan dagoela karpan egongo da Johnny Walker agertokian, 9:30, 10:25 gutxitan, Juan Bazta ere garaiz, ni bertan egongo naiz esaterako, Hemlock Springs nigeriar sustraiak dituen artista bat da, oraintxe bertan, The Apple Tree Under the Sea disko orkestera datorrena, super artista divertigarria, estatu batuetatik datorrena, eta esan bezala bere urrezko momentu hori ikutu baino lehen topa dezakezuna gaur. Zegero urrezko momentua ikutzen dutenean, zailagoak dira ekartzeko,
eta joan barzara Londonera edo joan barzara Amsterdamera, segulako pasta ordainduta bera zuzenean ikusteko. Eta guai egoten da gainera, ez? Nik ikusi neban hau, bera goian joa horretik, ez hori zeten da klasiko bat. Nik metroan entzun nuen hau, nik bere maketatik jarraitzen ditut. Bueno, Hemlock Springs dan ere gomendioa, esan bezala estatu batuetatik datorren, artista nigeriarra Be The Girl entzungo diogu oraintxe bertan, bere disko berritik gogoratu karpan izango dela hau Johnny Walker agertokian, 9:35 minututan, hau da 10:25 gutxitan. Hemlock Springs eta Be The Girl hemen ari gara zuzenean, BBK Live jaialditik. Zaitez bere kontzertura da mutuko zara bestela. 10:25 gutxitan egongo da karpan Johnny Walkerren. BBK Liveetik ari gara, gure barrako ipuska honetatik ari gara. Gaurkoan gainera, aurtengo edizio honetan, 20. urte horren honetan, goian balkoi bat dugu eta dana, terraza puska bat dugu, ez gara igo apenas oraindik lier, baina igoko gara gero, segurazki, argazkitxo batzuk ateratzera. Eta hemen daukagu parean Naia Makazaga, Naia dagoela beste bi entzulekin, edo, publikoko beste bi pertsonekin, jendea pasa eta pasari da, baina Naiak ora rapatu du bikote bat orain eta beraiekin gaude. Naia, zer kontatzen dute? Kaixo, hementxe harrapatu ditut, Juan eta Andrea, oantxe bertan iritsi dira, kontatu pixkan dut izatuzten. Nik hemengo naiz, Bilbokoa, de hecho, basurtotik etorri naiz. Eta ni Bilbokoa ere indautzukoa. Oantxe kontatu jazue, bat bidai batetik, beste bat azterketa batetik izatuztela, ez da? Bai, ni Asturiasen egon naiz descenso del debe egiten, eta oso ondo. Bai, ni unibertsitateko azken azterketa izan dut goiz honetan, orduan ez dakit espero dut parranda ona izatea gaur. Orduan, oantxe iritsi zeate, dena dakazue ospatzeko gogotxe hongo zatez da. Bai, asko. Hombre, noski, ere Calvin Harrisekin ez dakit festa on bat izango dela digudi. Oso ondo, lehen esan diazue baitare ez dela zuen lehenengo urti hemen, BBK Liveen, hemen bertako zeatelako. Goatzen zuen izan zan hola zuen edizio honena edo parranda honena bota zenuena? Nik uste dut pasaren urtean etorri zen neska bat zu bezala gugana eta bi pultsera eman ziguten eta afari bat euki genuen krude bat dial eta oso ondo. Eta kontatu, zen gai ikusi zen ituenan?
Ba, niretzat ez dakit lehenengo urtean oso ona izan zen, agian ere lehenengo urtea zelako, ez didazu, pasaden urtekoak edo urtean horikoak, bale. Ba, nire asko gustatu zitzaidan Nati Peluso, pasaden urtean eta ere lehenengoan, 2022 uste dut izan zela, eta, bueno, J Balvin ere ondo izan zen, Batjal, Raye, ez dakit, kontzertu onak egon dira, eta aurten ba ere dirudi onak izango direla ere. Ze kontzertu ikusi nahi zuen, zeinek deiziola ilusioa hundina? Pues Calvin Harris eta gero ele De La Fuente. Niretzat Calvin Harris ere, Lily Allen, Zemat eta Horse Girl, agian, bai. Ba, lehen aipatu dugu, aurten 20. urtia da BBK Live ospatzeana. Zueko indala 20 urte, nuntzinaten? Ba, ni 2 urte neukan, orduan ba, nire etxean, ez dakit, ez ere egiten. Ni berdin, 3 urte nuen, orduan, ba, ez dakit, lo egiten eta jaten, hori, eta jolasten. Oinez ikasten igualoa indikan baitaren. Galdetu behar diezu naia, ean non egongo diren 20 urte barru. Claro, eta galdera berdin alderantziz, eta hemendik 20 urteta nun egongo zeate. Hemen igual? Ba, agian bai. Nire semeekin, ez dakit. Ni etorriko naiz, seguro. Proiektatzen. Ba, espero dut baietz, ez da? Ba, festan, orduan, eta ondo pasatzen, bai. Hemen komentatzen egon geha baita ere, lagunak izan dituzuela jaialdi honetan, baino ligatu ez hainbeste, zen media zuentzako haindik altu gehiago dela, hori nola da? Bai, uste dugu guk, 22 eta 23 urte ditugu, eta ikusten dugu jendea oso nagusia dela, eta ez dakit. Uste dugu guk media geisten ari garela. Pista komplikatua da hemen ligatzea. Nire ustez, agian besteok, ez dakit, beste esperientza bat daukate, baina guk ezin dugu, hemen ezin dugu. Galdetu atxegin dituzten, alkandora divertigarriak eramaten dituzten 40 urteko gizonak, hemen badaudela batzuk. Claro, 40 urteko pertsonak eta pertsonak daude, hemen daude asko, alkandora oso koloretsukin, oso divertigarrikin, zer iritzi da kaso horien ingurun, gustatzen zaizkizue? Ba, bai, a ber, mendian gaude, orduan da como arraroa jendea, kolorez, eta, hau ez dako atxela, baina beno, egia da, hau ez dako atxela, baina ere, ez dakit, ondo pasatzera etorri gara, orduan, divertigarria izan eta jarri nahi duzuena, ez dakit. Hori da, zuek hurrengo egunetako outfitak ja prest dazkazue, oa indikan hortxe? Ba, ni normalean bai, baina bidaia aukidu dala, ez dute zer pentsatu, orduan, ez dakit. Improvisatuko ezu? Bai. Nik ez dut, ez daukat planifikatuta ez ni armairua jaten naiz eta lehenengo gauzekin geisten naiz. Bai. Kasual txik. Zaitere, hemen gozeatela, etxe ningo ezuela, lo? Eta oinez jungo zeatela etxea. Zema demora da kaso hemen dik oinez? Ba, ni kabar minutu. Ostras. Ni pizkat gehiago, erdi ordu bat edo zer baina, bueno, urbin nago, ez naiz jatzen. Andreako betamendin bizi da, orduan, 10 minututan etxe maldin badago. Hori, Julenek esateko betamendin bizizea, jaialdi hau zure etxea dela, ia. Ni txikitatik etorri naiz, nire familiakin hemen jolasten, ez da etortzen naiz orain, eta ez dut zer ezagutzen, disoziatuta nago, Egonga komentatzen baita ere, jende ezaguna badabilela hemendikan, zueko antxeritzi zeate, ez zue demora eukin hor ikusteko haindik, baina gogatzen zuela norbait ilusio handia izan dizuen aurreko urtetan ikustia? Ba, pasaden urtean, bipean ikusi genuen Martin Urrutia oteko abeslaria. Ba, eta zer gehiago, uste dut Julieta ere abeslaria zegoen bipean, eta uste dut hori, ez gara hainbeste famatuekin horrela ez da gutu. Aizu naia, bipean egon zirela esan dute, ala kanpotik ikusi zituzten. Zeintzuk dira parean dituzun Andrea eta, nola zen bera barkatu? Juan. Andrea eta Juan zeintzuk dira bipean egoteko. Galdetu nahi dute, agian bapatean famatuak direlako. Julene galdetu, aber zuek zeintzeaten bipen egoteko, aber musikari zeaten, edo nola sartu zinaten, kontatu hori? Ba, geunden jolasten, uste dut petaka edo ez daki, izan zen sakito batzuk zulo batera emoten, eta uste dut, neskari gustatu zitzaion gure outfitak, eta etorri zen gure gana, zu bezala, argazkiak ateratzen eta hori, eta esan zigon pues... Etorri bipera. Bai, etorri bipera. Afaltzera. Bai. Eta gu, pues, bale. Eta zuek baietz, aurra. Noski baietz. Bai. De cabeza. Eta zema demora ontzen jatenan? 2 ordu edo. Ez dakit, ezke, lehenengo egin genuen nola tour bat, hori, estanatokitik ikusten nola montatzen ari denen gauzak, eta
Eta hori egin genuen tur bat esperientzia osotik, eta gero afaltzera orduan 2 ordu edo horrelako. Eta gero, tormenta izugarria egon zen, orduan gero amaia ikusi nahi genuen, baina kantzelatu zuten. Erabaki zenuen bipen gehatzia, ez da? Bai, entima geukan sombrillak, orduan. Luzatu genuen pizkatxo bat. Bai. Eta urte hortan, Eurizaparaken gero etxea juteko, 10 minutu oinez gorak ingo zitzaizkizun, ez da? Bai. Da igual. Izan zen izugarri tormenta eta bustita geneukan dena, baina oso ondo pasatu genuen. Aizu, eta bipea bultatuko baldin bazinaten urten baten, zein ikustia eta zein ezagutzia gustatuko zitzaizuen? Nik uste dut kamerinoak. Ez dakit, barrutik ikustea. Zela montatuta daukaten dena eta hori. Zeinen kamerinoa? Zeinen kamerinoa? Aurten, edo... Edo datozen urtetan, imaginatu. Zein gustatuko litzaizuke? Bad Bunny. Ez dakit, eta aurten De La Fuente, edo Calvin Harris, edo... Oindik posible da, Andrea, ikusiko dugu. Bai. A ver. Naia. Nik uste dut Charlie XTX. Horrela, etortzen da eta ikuste aldut berari direkto bat egitea, eta bere kamerinoa ez dakit, divertigarri izan behar da, uste dut. Utziko ditugu jada, ze nik uste dut kontzertuak ikusteko gogoekin daudela, bipean amaitzen duten aurten ere bai, besarka handi bat Juan eta Andreari, eta nahi, zuri ere bai eskerrik asko, eta utziko zaitugu ere bai jendearekin. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko bikote. Paris Palomarekin pasako ditugu urrengo minutuak, Paris Paloma gaur egongo delako ere gainera, Lierren gomendiotako bat da, beraz, onjo honekin labor deitzen da kanta hau, Britania handiko artistaren eskutik.
egongo da hor agertokia zapaltzen bere Labor izeneko kanta honekin, atzetik dugun kanta honekin Britania handikoa da bera, eta aldabenean dugun gonbidatua, gure lankidea den, Irurakoa den, Britaniatik Irurara goaz, Jon Fernandez, arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon, kaixo bikote, oso ondo, eta zuek? Ondo. Bueno, zuek ja bukatzen, Bukatzen, ja, gaurkoa bukatzen, hori bai. Gaurkoa, hori bai. Bueno, egon zara pipeatzen jaialdia. Pixkat bai. Ez zara geldirik egon, Belén Aguilerarekin egon zara gainera, ez? Bueno, egongo gara, gero osiago, egon naiz bere boloa pixka bat ikusten, gero jakiteko zer galdetu eta hori guztia, eta egon naiz batez ere jendea begiratzen. Vale, bueno, nik uste perfil nahiko definituak daudela gaurko egunean hemen, BBK Lifeen, eta nik 3 kategoria ekarri dizkizuet, pixka bat jakiteko ze perfil mota, ze pertsona mota ikusiko ditugun hemen, nola etorri diren jantzita, zer ikusiko duten, eta lehenengo perfilarekin hasiko gara. Vale? Lehenengo perfila, India astunak, vale? Zure gustokoak ez direnak. Ez dira bateren nire gustukoak, baina oso perfil rekurrentea da, hemen BBK Lifeen, beraiek dira hemen orokorrean jaun eta jabe, eta gaurko egunean bereziki pozik daude beraiek garaile atera dira, zergatik? Alde batetik Arde Bogotak kontzertu sorpresa bat eskainiko duelako eta daude libin. Momentu ontan horrekin. Hori larun batean izango da, egia horren inguruan ez dugula hitz egin oraindik, baina Bigger Splash izeneko talde bat zegoen kartelean ez genekin zeintzuk ziren, baina okerez banago atzo Mad Coolen izen horrekin holtza gainera ateratzen Arde Bogota beraien single berriaren izena delako, ez? Begira, horixe bera gertatuko da gaurkoan hemen, eta horrexegatik gaurkoan India astunak garaie. Orokorrean dira millennial, pixka ja gora, adinez gorakoak hori da, pixka bat berantiarrak, eta nola dijoaz jantzita, errez identifikatzen dira, zergatik dijoaztelako oso alkandora hawaianoekin. Oso divertigarri. Oso divertigarri etortzen dira orokorrean, bai, estampado asko, jokatzen dute asko beraien modarekin. Hortaz, hortxe gelditzen dira. Esango dut ez dutela mozkor ona, gainera. Tribu honek ez duela mozkor ona. Ez da dira inor ofenditu, baina ez dira modu egokian mozkortzen normalean. Sekulako txapa sartzen dizute gero gainera. Así que jarraitzen dugu bigarren protagonista handiekin. EDM Bale, gaurkoan hemen ikusiko ditugu pertsona mota batzuk BBK Lifera etorri beharrean ematen dula Tomorrowlandera etorri direla. Dana jarri dute gainean, brillo guztia, eta baita ere nola ez, ikurriñak ere karri dituzte. Hola, beraien habitatean sentitzeko. Nola joaten da EDMerra? Esango nuken nik doala top tank hoietako batekin, tiradun kamiseta, gero ikurriña bat, horrela gona moduan jantzita, gero jertxeren bat eta izaten dute baita ere gerrian lotuta. Bai, hori da, baita ere look Ibizenkoak ere ikusi ditzazkegu ez, hauei asko gustatzen zaie joatea Ibizara eta horrela oporretan eta bar, txuriz ikusiko ditugu, brillo asko, kalkamonia hauek badira, baita ere brilloa eta urrea imitatzen dutenak horretako batzuk ere ikusi ditut. Nautiko batzuk. Pixka bat denetarik, orokorrean dira, esango dugu, Gorlizeko kuadrillak dira. Más o menos, horrela jakiteko zuek, Gorlizeko kuadrillak. Jon Ferezin Gorlizera sartu emendik aurrera, baina. Ez, asko maite ditugu Gorlizeko kuadrillak. Danak dira gonbidatuak, baina zuek ikusteko pixka bat ze perfileta zari naizen. Bale, horrela ulertu gara danak. Bueno, eta azken perfilarekin jungo gara, bale? Eta azken perfila da, baitere nahiko adierazgarria dira, arte ederretako ikasleak, orokorrean, bale? Hauek datoz ikustea FKA Twix, bale? Ondo esan duzu ez dela erresa, Eske ez da erresa. Eta, momentuz, bere kontzertu aurrera dijoa, ze azken aldian badakigu asko gustatzen zaiola azken minutuan kantzelatzea, momentuz BBK Lifeko aurrera dijoa. Momentuz bai. Así que beraiek ere kontentu egongo dira honekin. Nola identifikatu ditzazkegu? Orokorrean oso modernak dira. Bale, oso modernoak. Ematen dute beraien luka ematen du pixka bat, ez direla dutxatu bezala, baina naita eginda dago. Bale? Jon Ferrek ezin du FKA Twixen kontzertura. Lagun pila bat egiten, Gaur nago, lagun pila bat egiten, baina ala da, pixka bat ematen du baiet, baina beraien luka benetan oso ondo pentsatua dago eta oso landua dago, bale? Benetan orduak pasa dituzte, luk hori, desaliñado luk hori emateko, baina benetan oso ondo usaintzen dute, baina vintage arropa garesti hoietan erosten dute arropa, eta gero tatuajetan eramaten dituzte, gustatzen zaizkidala, baina tribal huts hoiek, da, rellenatu gabeko tribal hoiek esan dugu, ez? Horrelakoak eramaten dituzte, eta bar, rejilla asko, gustatzen zaie asko kombinatzea, mokasinak galtzer ditxuriekin gero,
Adidas galtza motx batzuk, Bai. ez, por ejemplo, eta gero, pues, alkandora bat, gainetik, hola identifikatu ditzakegu. Apurtu itzen dala bat. Bai, hola, ematen dula ez dakala zentzu gehiagirik, baino zentzu pila bat du beraien lukak. Bai. Zure favoritoa zein da? Zure tribu urbano favoritoa? Esan dituzu India astunak, oiek ja ez, bakigu izen buruagatik, gero EDM zaleak edo musika Tomorrowlandeko EDM zaleak, eta gero modernoak esango dugu, ez? Nik esango dut, nik gehiago naizela EDM zalea. Bai, eske gainera ni gaur etorri naizona Calvin Harris ikustera batez ere. Ez dakit zergatik uste nun modernoak esan behar zenula, baina EDM zaleak. Bai, ni gaurkoan EDM zalea izango naiz. Kalkamoniak falta zaizkit, horrela urre koloreko kalkamoniaren bat, eta listo. Eta ikurriña hartu duzu. Eta ikurriña batemat lortuko dut, ziur nago. Bai. Eta zer egingo duzu esan dut, gaurkoan Calvin Harris ikusiko duzu, ze badaki guztu lanean zabiltzala, J Fuego, goitik bera, gelditu gabe, Calvin Harris berandu da. Ze plan duzu, evakuatzeko Calvin Harris ondoren, eta gero bihar honera etortzeko. A ber, nik egingo dudana da, nere buruari behartuko diot ben Calvin Harris bukatutakoan hotelera joatea, deskantzatzeko, bihar ere beste bi egun oso beste bi jardunaldi oso gelditzen daizkigulako, eta oraindik BBK Live asko gelditzen da. Hortaz, lehenengo gunean nik behintzat energiak reservatuko ditut. Hau bai. Hori bai, Calvin Harrisen dena emango dut, Gainera da, falta zaidan, hola, DJ potol horietako, karrenetarikoa, falta zaitena ikusteko. Hortaz, desiatzen nago bera ikusteko. Zure gogokena orain arte, horrela DJ potoloetatik? DJ potoloetatik, nik oso ondo pasadet, a ber, nahiko klasikoa da David Guetta, baina eske David Guetta dazka kiston temazoak, eta bar. Eta Axwell eta Ingrosso, baita ikusita dazkat eta kiston temazo baita. Ibilia zara egin. Bai, gustatzen zait. Aurten ere bai izango zu aukera hainbat kontzertu ikusteko, lan pila bat egiteko bai ere hemen, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta ugarko saioa izteragoaz. Zu oraindik lan egin behar duzu, berandu arte gainera. Bai, pixkat bai. Ondo pasa. Eskerrik asko zute. Jon Fernandez hemen lanean goitik bera, gu horrela ibili gara gaurkoan ere bai, azken artista batekin goaz, Junin deitzen da bera, Murtziatik dator, eta egongo da, Karpan 12:30, hemen atzetik Zetanganaren Tu me dejaste de querer moldatzen entzungo dugu, gaurko saioa izteko, Lier, zer moduz? Ederto. Gustora? Nahiko bizkor pasau da egia esan. Bi ordu izateko, izu? Eta hemen kriston panorama eukin dugu, Jon Fer deskribatzen egondan jente asko ikusi dugu hemendik pasatzen, segure aurretik daue bide principala. Eta bueno, bai, posik, eta ja, bihar eta etxirako pentseta, baina oin momentuz disfrutatzi toketan da. Ez dugu ezer esango, baina bihar eta etzi gonbidatuak izango ditugu, orduan esango du, baina ez dugu ezer aurreratuko, bihar eta etzi egongo garelako zuzenean baita ere 6-etatik 8-etara, hemen gure barrakoian BBK Live honen 20. edizioan, gertatzen den guztia zuei kontatzen streaming bidez, irudi eta dena bideoarekin ere bai jarrai dezakezu saio hau, eta jarraian ez dugula esan, lehen esan dugu, orain 8-etatik 10-etara beste saio bat izango duzu egunero ere bai, Maite Garmendia eta Ibon Fernandezen konpainian, gonbidatu oso totxoekin ere bai. Lier, eskerrik asko. Bai, berdin. Eta bihar arte, eskerrik asko zuei ere bai, beste aldean egoteagatik, bihar gehiago, iluntzeko 6-etan, arratsaldeko 6-etan.
Harris... Ikusiko du, saiatuko gara. Ya está! Bueno, ze gehiago esan, Calvin Harrisen inguruan, bere ibilbidean ziarbe, hainbat marka hautsi dituala, eta horren artean egongo zan Erresuma Batuan album bakarrakin top 10ko abesti gehien izatian erronka dakala, edo beste musika plataforma ezagun batian, 1.000 milioi reprodukzio gainditu zituala, izan zala lehenengo artista britainarra rekord hori lortzen, beraz bada. Eta ja, hasi gara lasakontzen beran bitxikerixetan eta hola, indudalako zerrenda labur bat, eta komentako dutzuet, Calvin Harrisen inguruko alako bitxikeri bat. Ados. Hasiko gara esanez, isa zure altura dakala. Bueno, esan dutola bote prontuan, ez dakiz eman neurtzen dozu, Ibon? Nik bat, 98. Betxu, Calvin Harrisek isa 2 metro. Bueno, osantzokak ezkara orduan, Bueno, 10 zentimetro. Nitakoiekin izango izateke hori. Ez, metro bat eta 97 zentimetro neurtzen ditu. Daukana da, ilegorri puntua eta hortan antza daukagu. Bizarri ilegorri hori eta brillo hoiekin, dizdira hoiekin, hor antza daukagu bidok. Izan alda, Betxu, jakin dela mundu mailako DJ altuena. Vale. Afroiak usten do bera baino asko saltu hau dala. Gero gaztetan futbolarixa izatien naizeban, eta ez musikarixa, baina Betxu noraino aile gaudan. Gero beste bitxikeri bat, hau nik sekula enakala entzun da, musikuek eta bai itxen dutela artistek, ahotza pixkat leuntzeko arrautzan... Zuringoa? Bai, zuringoa edo arrautzak gordinik tragatzia, ez? Bueno, edo irentztia edo eratia. Bueno, berak itxen da bena da, egaldixetan arrautzak gordinaren gorringuak eraten ditu nekiari aurre itxeko. Beraz, gorringoa da, hartzen dena ez zuringoa. Bai. Eta horrekin, ahotsak atxeden hartzen du. Hau beharko dugu, begira. Ahotsak eta nekiari aurre itxeko. Begira, gaur hemen gaude, BBK Live endabiziko egunean, larun batean badakizu gaudela hemen, erabat burua galduta, hirugarren egunerako janekatuta gaudelako, ondo dago gomendio bezala Calvin Harrisek egiten duen hau apuntatzea, eraz gorringoak gordinek hori irabiatu, eta hori hartuta, ja batean pertsona berri eta bilakatzen gara. Ez dakit gure entzuleen artean edo ikusleen artean badauan baserri txarren batola arrautza batzuk lagatzen nahi baldin badozku amen, kobetamen dingare, gazteako setien, eta baserri asko daude gertu gainera, baten ebadu esko luzatuta ona arrautzatzuk ekarri, zain gaude. Eta amaitzeko, Ibon, 2008an esan zeban bere ordenagailua galduin zebala, eta barruan album guztia zoian. Eta gero ja aitortu zeban, esala egisa eta denbora gehiago bihar zebala, albuna amaitzen. Bueno, Calvin Harris gaurko lerreburu nagusia, gau partean izango da, oso berandu izango da, ordubiak inguru horretan eskeneko du bere ikuskizun ikusgarria, bisuala izango delako, argiztapen bereziarekin, eta han izango gara guelori jarraitzen. Beraz, entzongo dugu Calvin Harrisen kanta bat, Dua Liparekin batera One Kiss, eta segituan publiko artera joko dugu Naia Makazagaren konpainian, ea Calvin Harrisen fanak topagen itzaken, arratsaldeko momentu honetan. Ea baten bat, ja hilara egiteko prest dagoen Calvin Harris ikusteko. Nik ustot ikusi dutela baten bat kamisetiak. Bueno, BBK Liveko berezia irratibidez jarraitzeaz gain, hau guztia YouTubeen ere ikusi dezakezue, seinale ematen gabiltzalako zuzenean, Gaztearen YouTubeko profilean.
Euren honekin batera edizio oso berezia, kartel bereziarekin Calvin Harris ikusiko dugu gaur gure gaztaroko, nerabezaroko, hautzaroko, helduaroko nahi duzuen garaiko soinu igual banda da noiz dudarik gabe. arrapausaitxuan, baina arrapausaitxuan. Eta entzongo dugu We Found Love gaur zuzenean kobetamenden kanta historiko bat. Eta nire top bostearen barruan dago, nire inoizko kanta guztokoren top bostaren barruan dudarik gabe. Musu bat zuri ere. Entzaitugu gure jarraitzaileak gazteako entzulak hemen paseoan kaso egiten. Esandakoa, irrati bidez izango gara gaueko 10 arte, eta YouTubeen ere ikusi ezakezue seinale hau, ze ikusteko modukoa da, setean gauden Maite Garmendia eta Biok Nibon Fernandez, eta hortxe publiko artean dugu, entzuten gaituzu ez da Naia? Bai, Naia kaixo. Makazaba, arratsaldeon! Arratsaldeon! Zer moduz, Naia, zortza da mikrofonarekin esku artean, eta galdera asko egiteko prest imaginatzen dut. Noski baiet. Gaina, Ibon, ez dakizu ze, topatu naiz hemen Gernikako neska kuadrilla batekin, eta hemen zure jarraitzaile bat da, Ui? Bai, esan du, hori Ibon da, esan diot, bai, Kaixo! Hola! Ikastola bideen entzun izan dezula Ibon, ez da? Bai. Nire ze garaita, nire ze eratan. Ibonen ze eratan, azken aldi hontan edo hain dela urterat? Ba, klaseko epokan, azkeneko bideak ekainen edo. Bere era esan digu, nire baino bere esan du. Hori. Ba, neska, kontatu pixka ze asmokin zatozten? Ba, Calvin Harris entzuteko bat ezbi, baina ondo pasetako eta ambiente ikusteko eta... Bai, berdin. Gernikarrak zeate, gero etxea bueltan nola edo, zenbateko parranda botatzeko asmoa dakazue? Ba, ez dakigu zean buelte honi jo, baina. Gau pasa bestela, eta honi jozteko ez dakigu zela nengo gumbez. Ordu momentukoa, lehenengo kontzertua, lehenengo parranda, gero etxea iritsiko zeate. Bai. Baina preokupazio gabe. Lehendabiziko edizioa dute oso gazte ikusten ditugu, eta ez dakit lehendabiziko edizioa, lehendabiziko festivala duten Gernikako lagun hauek. Esate oso gazte, zeatela, eta berzuen lehenengo edizioa da hau. Bai, lehenengoa, ez gara torri inoiz. Eta badao kontzertu ikan edo, honi izan da kontzertu ikan aurreko urtetan ikusi nahi izan dezuena, oain ikusita esatezuela, ojala, jongo balen baginan urte hortan. Pasan urtean igual bat jal. Ja bai. Naia, nabil fijatzen, beretako isak geixenek ekarri dutela cowboy botak. Galdetu iesu ia gelditzu dian janzteko edo set dress code hartu duten. Maite jatentzia deitu jo, ia dena zatoztela cowboyakin. Adostutako outfit bat izan da, edo nola da hau? Ba, festival gehiagonetan datuz cowboysetan, eta hola, esango bueno bague, bai. Oso ondo, oso modernak. Eta... Ez, egia da, ja ikusten dugula, nahia justu daukagu, esango dugu gure setaren parean, eta nahia dagoen leku honetan, bidezka badago, eta bidezka honek eramaten gaitu festivalaren barnekaldera. Sarrera dago, bidezka dago, eta gero parean daukagu agertoki nagusia. Eta zuen inguruan, nahi eta konpainia, ja ikusten da jendea, eta egia da, saio hasi dugunean Julen eta Lierrekin, oraindik jende asko etzegoela, baina pizkanaka kontua betetzen joan dela, eta zure kasuan nahi ere ikusten dugu ja, kosta egiten zaizuela, zuek ere hor lasai egoten eta momentuan lasai hitz egiten, ez da? Zuk ere sumatzen duzu nahia jendetza dagoela. Bai, jende pila badabil, eta hemen zai ginen bitarten eta itzeten eginen bitarten, pasadan eska bat ezagutze zenuena, denak urduri jarri zeate, argazki bat eskatu nahi zenien, zeintzan? Bat baina guea ikusiguz Carla Fila, gero Bayermos bebai, Kiliki bebai, eta ez da inorgeza datorren. Argazkiik eskatu ezue? Ez dakit Telmo Trenado gustoko duten, Telmo Trenado ezagutzen duten. Telmo Trenado ezagutze zue? Zuma jarra... Hau ja, begira, eduki sortzaileen barruan... Baina Telmo ez. Eduki sortzaileen barruan, egia da, ari garela generazio edo generaldi kontuan ere aldaketak izaten. Naia, Telmo ez dut ezagutzen, hori digarria da, Gero ben izango dugu Telmo gurekin. Egongo da, nahi baldin baduzue gelditziak, galdetu iesu, bihar eta etzi bebai gelditzuko dia festivalian? Bihar eta etzi etzatozte, ez da? Ez, gor bakarri. Maite. Jo, ez aiesu bixar hemen Iban Garzia egongo dala, hori igual bai ezagutuko dute. Bihar hemen Iban Garzia egongo, Iban Garzia ezagutuko zue, ez da? Jarraitze zue, Iban. Momentuz top bat ni, ez da? Momentuz bai. Momentuz hemen ilusioari dago kionez. Bueno, baino Ibon zu. Ikusi ze gauza. Ez aiesu nahi baldin badabe argazki bat, oin Ibone urtengo dara kanta. Argazki bat ateratzeko aukera nuain zaudete, Ibonekin nahi baldin bat. Dudari gabe, joango nahi ziztu bizan zuen. Ibon urduri jarri diala. Nire bai.
Bueno, horretziko dugu nahi amakazaga, eskerrik asko Eskerrik asko zuei, eskerrik asko neskak, ondo pasa. Bueno, 8:19 gero egingo dugu beste dein bat, bertako giro horrekin publiko artean sartuko dugu mikrofonoa, eta segituan gainera gurekin hemen setean, beste ikusentzule ikoniko batzuk izango ditugu gurekin. Ze esan dugu BBK Live-ek aurten 20 urte bete dituela, eta 20 urte hauetan jende askok asko errepikatu du asistentzia edo beraien bisita kobetamen dira. Hauek berriak dira, entzun ditugu neska hauek, baina BBK Live-eko ikusentzule historiko batzuk ere fitxatu ditugu, eta gainera, hauekin izan gara lehen Maite, eta hauen lookak ikusi ditugu, eta hauek badakite look on bat zerbitzatzen. Eta komentauko dozkue bai, balako jaialdi batera zela etorri behan jantzitxa, edo behintzat berek ze pentsatzen duten, dala komoduena edo deigarri xenako betamendi modoko toki batera etortzeko, hori laizter izango da. Lehenago kanta jarriko dugu, entzungo dugu, aurtengo edizioko, aurtengo edo gaurko programazioko izen baten proposamena. Bera, Hemlock Springs da, ez da kartelburua, esango dugu izena nahiko ertaina dela, baina pixkanaka bere proposamena zabaltzen ari da, estatu batuarra da bera, eta hause da bere musika. Hemlock Springs, eta gaur Bilbon izango da BBK Live-en 20. edizio berezi honetan.
izena Estatu Batuarra eta artista honek azkenengo urtean album zoragarri bat aurkeztu du, bertakoa da entzun dugun hause WWW izeneko kanta, hau da, webikoitza 5 aldiz, eta bere diskoa benetan, entzun, ez badukazu aukera Kobeta Mendira tortzeko lasai, etxetik ere, zuek jarri albuma, eta oso gomendagarria da bere proposamena jakizuela, bere kanta batekin viral egin zela TikToken 2022an, eta Girlfriend izeneko kanta horrek eman ziola, nola edo ala, bere izena zabaltzeko aukera, eta gaur hementxe daukagu, Kobeta Mendin, zuzenean ezagutzeko Hemlock Springs izeneko artista. 8:25 minutu, 8:00 hasi gara gu, 10 arte izango gara hemen, 2 orduko tartea egiten, aurreko blokean Julen eta Lier izan dira, eta 4 orduko saio totala da, egunero egingo duguna, emango duguna hemen Kobeta Menditik Bilbao BBK Live jaialditik. Eta 10 bitarte kontu asko ditugu egiteko, baina ipatu behar dugu lehendabizi mai, ohiko agertoki ez gain, Kobeta Mendin, artistez gain, hau da, musika taldez gain, edo, rockaz, popaz, edo bestelako ohiko genero ez gain, musika elektronikoak ere badu bere pixua eta badira espazio konkretu batzuk zeinetan musika elektronikoak bere lekua daukan eta gainera guretzat oso interesgarriak dira leku hauek, ze gainera testu ingurua ere erakargarria dute. Tartean basoaz ari gara. Eta esan beharrak hau basoa, hori beti gelditzen dela igual hor aparte edo ez dakala holtza nagusi bat edo holtza oso handi bat, baina sartzen zara beste unibertso batian. Nik esango neban bebai dela Narnia modoko batian sartzia, eta bai atzaldez, jaialdixa zabaltzen danetik hor dauala, baina nik esango neban nire momenturik gustokuena basora juteko, jak gaba partia dela. Bai, ze baso da, literalki baso bat. Baso bat, zuaitzez. Baso bat da, zuaitza daude, ke asko dago, argiztapena oso erakargarria da, hipnotikoa da, eta hor dago DJ bat, bazter batean, musika jartzen, musika elektronikoa, eta hor sartzen zara modu batean, eta ateratzen zara beste modu batean. Ematen du, alako jolasparke bateko sorginaren alako trasto hauetako bat bueltaka doan tunelean sartzen. Esango nagoen dala pizkat backrooms bat, ez? Oin modan jarri dala backroom eta alako gauzak. Eta oso kuriosua da, esan dozu bai keia, gero argiztapenak badakala beran garrantzia, baina badau beste elementu bat, nik esango neban basoa gune horretako gauzarik berez izena dala diskoteka bola erraldoi bat dauala baso erdizan, eta hor argi guztiek reflejatzen dabe, eta ikusten dozu dana beste dimentsio batien egongo baldin bazinen moduan. Aukera oso polita, basoa gunea, baita lasai izeneko gunea, beste patxada batekin musika dantzagarria jarraitzeko txokoa da lasai izenekoa, eta egia da, urtez urte, musika dantzagarriak edo elektronikoak beste pixu bat, beste presentzia bat hartu duela jaialdian, eta geroz eta jende gehiago ikusten gabiltza, ikusen zule gehiago, musika elektroniko batik bakarrik, Kobeta Mendira bertaratzen, beraz, aurten ere kartela oso mamitxoa da, joango gara pixkanaka hori aletzen, eta basoan ikusiko dugula elkarduari gabe mai. Ikusiko dugu, eta zamian eban bebai, askotan igual lagunekin zatozela alako jaialdi handi batera, oin bagabiz ikusten gero eta jendek eixau da bilela gerturatzen Kobeta Mendira, eta esan dozun txokuetako bat, lasai txokua, beran izanak esaten daben modua, badala toki bat, arnazgune bat bilakatzen dana. Ze bertara juten zara, ikusten dozu Bilbo guztia atzekaldian, musika bebai bada alako trance edo... beste... BPM-etan mantxoagoa da. Lasai zare. Ereno lasaiagoa da hori da. Hori da. Eta nik esango neban, lagunekin baldin bazatoz eta pixka eta gobia eduta baldin bazare, holtza nagusixan egotia edo San Miguel holtzan edo hola, hori zure txokua dala, nahi baldin baduzu pixka txile egotia edo danataz deskonektatzeko bertara jumia zara. Basoa, lasai, ari gara pixka deskribatzen, Kobeta Mendiko gailur honetan topatu ditzakezuen txoko ezberdinak, eta ipatu bara dago, lehen egon garela, beste lagun batzuekin topo egin dugu, aukera daukagun hauekin hitz egiteko saioan zehar, hauek etorri dira, jaialdiko ateak zabaldu berritan, hemen zeuden ja, lehendabiziko minutuetan, jaialdiarekin bat egiten, eta zen digute basoa gunera joan direla, eta basoako txokorretan egon direla bizitzen nola diren proba horiek, ez da? Dena martxan jarri horretik kea jarri dutela martxan, edo argiztapena entxeatzen egon direla, eta oso guaia izan dela beraientzat ikustea nola joan diren pixkanaka, apurka hori antolatzen. Aukera aukagun, arratsaldean zehar lagun hauekin hitz egiteko, eta biraien bizipen hori ezagutzeko, ze musika zaratagoko zerbait da, eta esperientzia oso berezia da basoa bezalako gune batean topatu dezake.
dezakeguna. Basoaren kontua da, azken urte hauetako kontu bat, egia da, jaialdia evoluzio totalean joan dela, aurtengoa 20. da, Bilbao BBK Liveen, eta 20 urte atzera eginda, goratuko dugu, gaurko saioan duela 20 urte ze kartel zegoen. Oso ezberdina dalako. Aurten, aipatu dugu Calvin Harris, FKA Twigs, David Byrne, izenak ere oso interesgarriak, baina duela 20 urte, jaialdi hasi zenean, zertzegoen, hemen Kobetamendin zer ikus genezaken, hori da galdera. Dana larria, Ibon, dana larria. Imaginatzen duzu ze musika talde topa genezaken gara hartan duela 20 urte, adibidez. Bastakit, pixka rokerillu hau esango neuke, ez? Edo danetik antzauan? Oso gertu zabiltza, horti da kontua, 2006ko udan, gaineratzen Bilbao BBK Live, Bilbao Live zen jaialdiaren izan, oraindik patrozinio babesle hori etzegoelako izenean, eta hau uztailaren 13 15 ospatu zen, 50.000 lagunetik gora bildu ziren Kobetamendin, eta 40 artista inguruko kartela izan zen hau. Tartean, Ben Harper, Placebo, The Cult, The Pretenders, Deftones, Andrés Calamaro, Los Planetas, baita Guns N' Roses ere hauek ziren kartelburu nagusiak, baina euskal taldeak ere bat zauduen tartean, Gatibu, El Columpio Asesino, El Inquilino Comunista, eta baita Zodiacs taldeko kideak ere. Hori zen plantela, duela 20 urte, Bilbao Live izeneko hartan, eta, nostalgikoen entzat jakin, Guns N' Roses estatu batuarrak ikusteko tiketa lortzea etzela bat ere erraza izan, eta Los Angelesen sortutako banda honek Welcome to the Jungle ereserkiarekin ireki zuen pirotekniaz eta konfetiz lagundutako kontzertua. Eta esan barra dago kontzertu hau iragarrita zegoena baino orduta laurden geroago hasi zela. Zer zabiz esaten? Axl Rose taldeko burua berandu iritsi zelako Loiuko aireportura. Badakiu Loiu me bai oso ohikoa dela, ez dakit Los Angelesetikan etorriko zen, baina Loiun lurra hartzia oso zaila izaten da. Orduan igual horregongo zen hueltak emoten, edo? Izalitek, eta kuriosoa da gainera taldeko kideak batzuk etortze alde batetik, eta gero Axl Rose, Ke tia! bere aldetik, bere adioian, eragazkinean, bere ritmoan, boterea izango du, eta horrexegatik funtzionatuko du. Orduan jende guztia hemen Kobetamendin zain egon zan ordu bat eta erdi. Pentsa. Eta historikoki atzerapen asko egon dira, Bilbao BBK Liveen historian, aipatuko ditugu, egingo dugalako historiko bat, urte horren berezionekin lotuta, urrengo egun hauetan, 3 egunez izango garelako jaialdi hau jarraitzen, arratsaldeko 6etan hasi, eta gaueko 10 arte. 4 orduko saioa irrati bidez, Gaztean entzungai, eta baita ikusgai ere Gaztearen YouTube kanalean sartuta. Entzungo dugu Guns N' Roses, pixkat gure oroitzapenak astintzeko, eta segituan gure maiaren bueltan, ikusteko moduko bilagun. Ze lukazoak dakartzaten bilagun hauek. Gelditu zaitxeste gurekin sartu YouTubera, piztu irratixa, eta gelditu gurekin hemen Gaztean. Ongetorri oianera, welcome to the jungle!
oianean Welcome to the Jungle, sartu gara Guns N' Rosesen oianean 20 urte atzera eginda, duela 20 urte, Bilbao Live ospatu zen eta kartelburu nagusia banda hause zen Guns N' Roses, eta urten poderioz, metal mundua egia da atzean geratu dela, eta ja beste genero batzuk nagusitu direla, tartean popa izan liteke igual, gaur egun gehien entzun genezakeen musika estiloa Bilbao BBK Live-en. Hementxe gaude zuzenean, gaueko 9:23 minutu besterik ez. Hemen gaude Gazteako setean, kobeta hemen jarri dugun setean. Eta hemen izango gara 10 arte irrati bidez, eta Gaztearen YouTubeen ere bai ikusgai, eta garrantzitsua ikusi hau, luka hauek ikusteko modukoak direlako, arrantzatu ditugu. Jendartetik publikotik, ze bagenekien hauek nortzuk ziren, urtero look oso onak zerbitzatzen adituak direlako, eta gaur gure castinga pasata hementxe dira, Mikel eta Jon, Mikel Donostiatik eta Jon Donestebetik, arratsaldeon. Arratsaldeon, gaixo. Zer modu zauzte? Aitzuki. Bertze egin bebekan gaude, eta, lehenbiziko egunin motorrak berotzen oainikan, eta gogoz egiarran. Beste behin BBK Live-en, beste behin zenbat urte dira jaialdira etortzen? Egiarran buruzola ez dakitzen bat urtez, nik uste 2018-tikan urtero torri garela, pandemiak hori kenduta, bai, urteroko hitzordua hause dugu. Eta gogoz, ere bai, aurtengorako, bai. Komentau du bai mikro itxixan, justo San Ferminekin solapatzen dela bai, hor historiaren badau, aukeratu inbiarri izan dozu BBK edo San Ferminak, ze pasatu? Ni gazteuan nintzelikan, hainikan gaztean. Gaztea zara. Gaztean. Garai batin bai, urtero joaten ginen Iruñera, San Ferminetara, lesakarare bai, ni Donestekoa naiz, eta lesakan ondun bizitu izan du nintzen. Bino, ja BBK deskubritu nun, Piskot Mikelen bidez, eta ja eski insuperable. BBK Live, San Ferminak bino beneretzako. Beraz, Mikel da sartu zaituena zurrun bilonetan, ze Mikel, zu musika festival zalea zara gustoko duzu, musika jaialdien giro hau, eta gainera igual ez da BBK Live-a zapatzen duzun jaialdi bakarra. Gustoko duzu, ez dakit da, bidaiatzea eta beste jaialdi batzuk bizitzea? Bai, egia da, niri musika kontua eta hori, ez naiz oso frikia, baina ambienteak bultzatu iten hau, etortzera, eta egia da, baude puntualki igual kontzertuak gustatzen zaizkidanak, baina giroak ere asko egiten dit, eta Bilbora etortzea, etxera etortzea da, eta ni Donostiarra naiz, baina ordubeteko bidai horretan gutxi da, eta ez barin bada kontzertu bat, bada basoko alboroto hori, eta salsa nola gustatzen daiten, hementxe gaude beste urte batez. Beste urte batez. Eta gogoratzen zarie, esan dozue, 2018 izan zala zure lehengo festivala, edo behintzat BBK Live-era zetozen lehengo edizioa, gogoratzen zara ze artista nahi zinuan ikuste urte hartan? Bai, oroitzen dut gainera atzo izan du balitz ezala, ni horitzen naiz Florence and the Machine, etorri zela, eta nik eran nun, gaina momentu hortan lanin nintzen, udan, eta ezin nun torri bino, saiatu nintzen txanda aldatzen, eta azkenin lortu nun, eta izan duzen, joaiz kontzertu politia, berezia gaina lehenbiziko aldian nun ere bai Florence ikusten nuna, eta kriston horitzaren politia. Orduan esan aldogu Florence and the Machine izan zala zu San Ferminetatik etara zintxuana bai. Eskerrik asko, Florence. Ez dakitak ez baina Florence and the Machine gaur Madrilen da. Gaur bertan Madrilen da. Beste jaialdi batean, dituko diogu, justo fetxa edo data antzekoetan den jaialdi triste dituko diogu. Vale, zoroa bai, zoroa. Beste jaialdi bat dago Madrilen, zoroa edo triste dituko dioguna, eta gaur kartelburua Florence and the Machine da. Zepena, hemen egon martzune gurekin egiarra. Gaur, aipatu dugu, amu bezala esan dugu lehen ere, zuen presentzia hemen, bai, jaialdiko ikusle historikoak zaretelako dela edo alaxe aurkeztu dugula, baina aldi beran zuen looken berri izan nahi dugu, ze hau YouTubeen ikusi daiteke, baina irrati bidez ikusi ezin duen horrentzat, nola zalgenezake zuen looka edo zuen jazteko modua, ze deigarria bada, guri gauza deigarriak guk gustoko ditugu, look deigarriak edo itxura deigarria, zuek nola definitu dezakezu zuen estiloa? Mikel. Egia da, BBK-ra etortzen geran bezala, gustatzen zaigu urtero Berlinera jutera, eta nik uste eta aipatu behar detela, porque gaur daramaten lukak askok esan diate gustoko dutela, eta dira bi diseinadore berlinesak, beraiek arkitektak dira, eta egia da, pasada bat, daukate beraiek egiten duten lantokian, tailerrean, dendan, daukate erropako parte bat, eta egia da egiten dute, eta junginan, Berlinen bertan dendara,
eta egia esan admirablea da, porque eskaite dute pasa bat, nola egiten duten arropan diseinua, estiloa, eta... Azalduko dugu Mikel zu daukazula, ez dakit materiala likra den, zehazki, jantzita daukazuna, baina bueno, oso estua den goiko parte daukazu, bertan Elizabateko bidriera estiloko irudia ikus genezake, jainko ezberdinekin, edo bueno, alako pertsonaia ezberdinekin, San Antonio dago, Mikel? A ver, gaina gu San Antonio zalea gara. San Antonio. Nola hori azalduri favor, devota total San Antonio. Vale. Aitza San Antonio urkiolakua. Hori da. Zure amari egindako keinua da, hau esango dugu. Izan daiteke ere, bai, ez nekien, baina izan daiteke, Bai, orain konturatu naiz, baina nire etxean zerbait berezirik pasatzen bada eta norbait eskatu barroari bazaio San Antonio hori eskatzen da. Eta ez da oso erlijiosoak direlako, baina, bueno, badaude, hola tipo horiek etxeetan, eta, bueno, nire etxekoa San Antonio garrantzia dauka. Eta, bueno, orain konturatu naiz, hori da matela, zerbaitegatik eramaten dut. Etxau da San Antonio eta Jesukristokin hor dauki rollo oso polita da. Bai. Zuen kaso, bueno, Jon, zuk esan duzu lehendabiziko urtea 2018a zenuela jaialdian. Arrezkeroztik 2026 aurtengo ediziora jauzia ikusi duzu jendearen kasuan arriskatzerako garaian estilistikoki, lukak eta plantatzerako garaian ikusi duzu alako jauzirik? Nik uste baietz, nik uste BBK bai dela ere bai, festival bat pixkot norbere estilo propio bat etzeko, eta egia da festivalek berezkoa dutela nahiko estetika markatu bat, edo jendiari gustatzen zaiola, edo moda festivalero hori. Gu alare saiatzen gara gure ikutu propioa ematen, guri gustatzen zaiguna, eta guk erakutsi nahi duguna, bai ikusten da jendia gero eta gehiago sartzen dela naiz eta Bilbo izan, naiz eta Euskal Herria izan, Euskal Herrian ere, aukera dagoela, norbere izateko, nahi duzuna jaunzteko, eta bai dela momentu bat, en plan, espresatzeko, adierazteko pixkote nahi duzun bizala, eta hori ongi dago. Ikuskizuna agertokian dago, estenarioan edo estenatokian, baina publiko artean ere, bai, horrela eskaini daiteke, showa ikuskizuna. Showa kalian dago, bai. Zein izango zen zuentzako, zuen outfitian falta ez bihardan komplementu bat, edo... Esateko zuela, hau bai edo bai, eruan bihadot, festival guztietara. Ze ezin da falta zuen? Nik uste, festivalera jun arren, nik uste zu eroso sentitzea oso garrantzitsua iruditzen zait. Ez da kritika modua, baina egia da ikusi daitekela askotan festivaletan exagerazio hori, eta hori eroso barin badan horbaitentzako, nik ados nago, bai beste anbitu batzutan, baina nik uste garrantzitsuena da norbera eroso sentitzea, ez bestengatik egitea, bazik eta zuregatik, eta gero bestei gustatzen barin bazaie, hor ja 2x1 hori, baina erosoa niretzako garrantzitsuena. Bai, azkein arropa da norbere, ez dakit, esentzia edo... Bai, eta luzapen bat edo, eta zuk arropari ematen bali badiozu, ez dakit, estilo bat, eta gogo bat, eta segurtasun bat, eta hori da importantien azkenin, zu eroso sentitzea, hori gustatu zait Mikelek Arranduna, komplemento fisiko bat minio gehiago da attitude, bitch. Gu oso fan gara, zuen fana gara, horrezegatik hemen zaudete gurekin, zuen lookengatik, zuen jaialdiko grin horrengatik, jaialdia atortzeko duzuen zaretasun horrengatik, eta baita ere, zuekin itzaiteko desetzen gaundelako. Zuen lookez gain, gaur zer ikusi behar da? Ze kartelean, ze artista da zuen gustokoa, nor da ezinbestekoa gaur kontzertu ikusterako garaian? Gaur FKA Twigs favorez, osea, Mother, hortxe honen gara, Gays and Girls, a tope, bai, hori da. Nentzako gaurkoa FKA, bai. Eta Mikel? Ni gaurkoa Joni utzi dio, porque ni larun bateko asuntakin ator, Charlotten oso fana, nik elektronika maite dut, sonarren izandakoa naiz, hemengo norbaitekin ere... Ez dago esango zein dan. Ibili naiz, baina, nik Charlotte forever, ni larun batea iristeko irrikitan. A ber, nola jasuntzaren, larun batea. Gure kasuan ere, ean hori izten garen eran baterako. Ikusiko gara. Gozoak izango gara. Entzongo dugu U-Sexua, FKA Twixen proposamen bat osorik, bueltakoan entzongo ditugu bere bitxikeriak asko dudako kontatzeko artistoaren inguruan, baina zuei eskerrik asko, Mikel eta Jon, Don Esteve eta Donostia gurekin eta mendino pasio. Gero ikusiko dugu elkarre. Egia da, barkatu, bai izan esan, Mikel, bai. Guk opari bat ekarri dugu, maite ez dugu ezagutzen, baina opari bat ekarri dugu Joni. Eta nola, gaur pixkat estiloaren movida zan,
guk nahi dugu ere, Ibon, Ibon pizkota ausartzia, bere... Ikusi Alkandora. Bai, eta guapo da, bai, super. Alkandora ikusi egunean Ibon, esan dugu, Alkandora, lanerako, baina aldi berean ere festival puntu hori zegoan. Bizka, plastikako irakasle ematen dut ez da horrekin. Izan daiteke, baina, basoan eta musikarekin ja beste itxura hartu ezake, baina guk releboa pasako zaitugu, fashionan releboa zuri. Vale, espero dugu biharko elkarrezketetan hau jantzia egiten. Bihar, larun batean hau ikustea. Ara erakutsi kamera. Ibon, ja. Jarri ja. Ibon ikusi dugu kamiseta honekin, eta egia da, zoratzekoa dela, baina... Nola jartzen da hau? Azaldu idazu, Ba, egizu aski ongi. Baina buruan hondik sartzen da, hemen? Entrenamentua egin genuen bere garaia. Ez zitu hainbeste zulo, Mari? Bai. Bueno, ikusten ez duen erantzat, sare moduko bada, eta karo, barrutik, hau da, nik hau jartzen badut, horrek esan nahi du nire bularra ikusten dela, eta azala ikusiko litzateke. Oso arrizkatu da, hau, Nahiko bazen. Karo, ostegun baterako igual gehiagitxo, baina egia da, berotzen baldin badago kontua, joango nezela animatzen, eta igual, biharko larun baterako mai ausartuko litzateke. Nik esango dut, Ibon, larun baterako demaseko berua dagoela emonda, bera zetara hori, Bai, aproposa, bertzela zuretzat, Bai, jarriko dut. Bai. Mikel Jon eskerrik askonenak. Hau patzu da, entzungo dugu FKA2X gaurko beste kartelburu bat hemen BBK Live.
artista honen albuma You Sexua izenekoa, eta hauxe da disko horri izena ematen dion kanta, FKA Twigs Britainiara entzungai eta bere kanta honekin azken minutuak. 8 minutu eta 9 izango dira. Gaztea ari zara entzuten, Gaztea irratia. Entzuten edo ikusten, YouTubeen ere bagaudelako Gaztearen profilean, Bilbao BBK Liveetik zuzenean. Saio berezia, arratsaldeko 6etan hasi eta gaueko 10 arte. Egunero, jaialdiak irauten duen 3 egun hauetan 4 orduz egongo garelako, arratsalde / iluntzero zuekin batera, hemen gertatzen den guztia kontatzeko. Berehala Las Petunias taldeko lagunak izango ditugu gurekin hemen, hauen kontzertu ikusten egon gara, eta egia esan oso divertigarri saldia. Desiatzen gaude bereiek ezagutzeko eta bereikin hitz egiteko, eta Telmo Trenado eduki sortzaile hemen izango da, Zumaiarra, baita Dani Fernandez musikaria ere gauzak ondo bidean, eta bi hauek gainera lagunak dira. Lagunak dira, lagun oso gertukoak. Beraz, Laster pasauko da hori, baina egisa da, Ibon, lehengo kontauko dugula pixkat gaurko beste kartel buruetako baten inguruan berba ingo dugu. Bera, FKA Twigs deitzen da. Esaten oso erraza ez da, Ez da erraza, ez. Erresuma batutik datorren artista, musika garaikidearen panoraman gero eta indarra handixaua hartzen da bilen artista da bera, eta abeslarixa izatiaz gain, dantzarixa, ekoizlia eta sortzaile bisuala bebai da bera. Bere ibilbidea dantzaren munduan hasi izan, gaztetatikan bideoklipetan parte hartuz artista ospetsuekin, eta hala eta be 2012an musikan murgiltzea erabaki zeban, eta ordutikan beran proposamenak, berak esaten dau R&B alternatibua ez jakola gustatzen bakarrikan R&B musika generuan sartzia, eta dino elektronika, trip hop deritzona bebai nazten dituala, eta hainbat arrama musikal bebai ikutzen dituala. Aldi beranik esango nuke bere proposamena pop garaikia dela oroar, horrek etiketa horrek kontu asko, esango dugu maila oso zabalean hartzen duela musikaren puskandi bat, eta FKA Twigsek egiten duena hori da, eta gainerazuk esan duzuna oso interesgarria da, zen musikari izateaz gain, abeslari arrunt bat izateaz gain, ondo abesten duela esan barra dago, dantzan ikaragarri egiten du, badaki baita aktore lana egiten, eta artistikoki oso polifazetikoa da, eta agertoki gainekoa oso interesgarria da, nik aukera izan bere ikusteko zuzenean duela urte bete, edo bizpahiru urte esango dut, eta naizta bera ez ezagutu, showa ikusten duzunean, harrapatu egiten zaitu. Konektau itzen dozu, ez? Eta gainera gauza pilo egiten ditu agertokian, dantzan egiten du, pole dance egiten erausartzen da, beraz, benetan, ez daukazu aukera Bilbora tortzeko gaur, apuntatu artista hau FKA Twigs, eta beste batean saiatu bere showa ikusten. Hori da. 2014an kaleratu zeban beran lehengo diskua, LP1 deitxurikua, eta Kriston Txalo Zaparradia jaso zeban, oso ondo hartu zeban jendiak eta publikuak, eta gero 2019 izan lortu zeban beran nazioarteko ospia, Magdalen deitxuriko beste lan batekin. Baina FKA Twigs ez da ohiko pop izarra esan dugun moduan, ez? Beran izen artistikoak badakalako alako historio arraro bat bebai. Twigs ez izena, dantzan zebilenian, ezurrak kraskatzen zitualako jarri zeban. Hau da, itzen zebanian ala bizkarrakin edo zein artikulazioekin, hori da, esan zeban Twigs. Nahi zebala deitzen. Iba nahiz egitekoa, Zu asko. Legoarekin klak-klak, eta gero atzetan ere kras-kras. Entzuten hau zu askotan, ez da? Entzuten. Garko saioa hasi aurretik egin dut klak-klak, eta martxan ginen. Eta jazta. Eta saioan zer ere tarteka errepikatzen dut. Oin ingo dugola. Twigs. Eta jazta. Baina, gero jarri zeban aurretikan FKA, eta begiratu dut horrek esan nahi bat eukibiako zeban, eta nahi dago esatia formerly know as. Da gutxi gora bera AKA moduan esatia, baina FKA. Eta hola, jendiak bere izten zeban zein zan bera. Bide batez, gaur fijatu naiz publiko artean izango dugu gero ere fan moten inguruan. Okerezan ez, Jon Fernandezek ere egin dut artea aurreko blokean Julen eta Lierrekin, baina FKA Twigsen fanak lokalizatzea oso erraza. Kamisetak daroiaz. Eta gero itxura gaitxik bai. Merchandisingagatik bai, baina aldi berean esan barra dago jazteko modua ere goiko partea, kamiseta bat oso estua, eta gauparaka batzukola zabalak, txilbor pixkaterako usten, eta hola. Arte ederretako ikasleen puntu hori, hori izango litzateke FKA Twigsen fan bat. Badia. Amendikan asko dare.
Eta amaitzaldera, esango dugu 2017an FKA Twixek ebakuntza gogorra jasan zebala umetokixan tumoriak kentzeko eta ala, eta esperientzia horrek bebai beran sorkuntzan eragin handia eduki zeban, eta hori plasmatzen saiatzen da bebai beran musikan. Eta bitxikeri moduan sartzen jataz bitxikeri batzuk igual, bai? Bueno, hau honekin flip hau indot, ze beran etxian babesle berezixak ditu. Diala, formolian gordetako bizuge. Formolian sartutako... Bizirik daude? Ez, formolian daude. Ez dira mugitzen. Hor geratzen dira. Ez dira berpizten. Ez dago modurik. Eta ditzen dira... Disney bezala, ez dago... Hor da hau. Beste egin bultan Riogenizau, hor da hau. Ditzen dira Serendipity eta Infinity, eta berak esaten dago, beran etxia zaintzen dutela, energia txarrez bebai usatzen laguntzen dutzela, eta hor ditu bizuge FKA Twixek. Gero, aberrondo esaten duten, Wushu, txinatar arte martziala bebai praktikatzen da bela. Zer da hori? Wushu, bada tipo... Esamian eban zehoze, baina ez dakati deiari bez. Begira, hau praktikatuko zuen bere garaian, bere bikotekide izan dako, beste gossip bat. Hemen hago dena paritzen, Robert Pattinsonen, zure krepuskuloko pertsonaia gustoko horren, Eduarren, bikotekide oia delako FKA Twix. Itzpotoloak, ez dakit gaur egun zarreman daukaten, baina seguru Wushu bat egingo diola, edo ez dela pitoi hori berpiztuko diola erasotzeko. Eta amaitzaldera, oin esan duzula, Eduard Cullenekin esamian eban. Robert Pattinsonekin eta ibilizala, Georgia Smith abeslarixan lenguzina da. Ala, ze ona, zebi artista handi. Gaur entzungo dugu, FKA Twix artista, Bilbao BBK Lifeko izen potoloietako badelako, Britainiarra bera, eta aurreko urtean plazaratutako Eusexua izeneko albuma aurkezten izango dugu. Ez da ohiko lekua Euskal Herria alako artista batentzat, eta horrezegatik dago guai, Alako artistak onatortzen direnean, aprobetxatu behar dugu hauek ikusteko, ez direlako oso ohikoak gure artean, beraz gaur aukera daukagu, gau partean izango da hori, FKA Twix musikaria, bere ahotsarekin, bere dantzarako erritmoekin, eta bere show berezi horrekin gertutik jarraitzeko orduako goza. 11 gutxitan. Nik uste ordu perfektua dala. Izango da, guk amaitu saio 10etan, afalduko dugu zerbait, eta segidan FKA Twix. Entzungo ditugu gaueko 9etako seinaleak, eta hemen jarraitzen dugu, Kobeta Mendin zuzenean, Bilbao BBK Lifeen saio berezi honetan. Gaueko 9ak dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Life jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Kobeta Mendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Life jaialdia Gaztean. Eta Bilbao BBK Lifeen izan dugun beste taldeoetako bat gaurko edizioa, gaurko eguna zabaltzen, azkenengo Gaztea maketa lehiaketako irabazak dira. Zedakizue Gaztea maketa lehiaketa irabazteagatik sarietako bat diruaz gain Bilbao BBK Lifeen jotzea dela, eta Durangoko banda honek zabaldu du gaurko eguna. Gar taldea eta Ilargi Gorria.
praktika nola bueltatxo bat emotera, ia zedauan, eta elkartu gara berekin, Las Petunias. Elsa, Natalia y Cecilia. Buenas tardes, ¿qué tal estáis? Aupa. Muy bien. ¿Vosotros qué tal? Pues también. Súper contentos y flipando con vuestro poder de desmaquillarse, porque estábamos viendo vuestro concierto, teníais la cara pintada a lo Chapel Roan y de repente os habéis limpiado. ¿En cuánto tiempo ha sido esto? Bueno, en bastante. Un rato de toalla. Ha sido primero toalla, luego agua, luego toallita desmaquillante, así como un poco de... Sí. Ha sido a lo largo del tiempo. Sí. Incluso dentro del escenario, un poco a modo de performance, solemos quitárnoslo así. Qué guay. Sí. Incluso dentro del escenario, un poco a modo de performance, solemos quitárnoslo así. Qué guay eso. Empezando contando todo, hemos ido a acreditarnos al mediodía, vamos a decir, en Bilbo, y os hemos visto, o a una de vosotras... Creemos que sí, no sé si eras tú sí. o había alguien más. Teníamos que ser todas 100%. Claro. Había una. Pues es nuestra manager. Nuestra manager es físicamente igual que nosotras. Pues igual sería. Vale. Porque iba con una camiseta de petunias. Puede ser. Puede ser. La pregunta iba por ahí, si era todo súper... Si hacéis todo tan do it yourself. Claro. Incluso acreditaros, o sea, que tenéis que salir de la furgo a acreditaros, Sí, ¿está? claro. O sea, es que no conocemos otra cosa, te quiero decir. Es como que siempre lo hemos hecho todo nosotras y ahora pues sigue siendo un poco como la misma vibra, ¿no? En plan de me encargo yo. Es verdad, o sea, que sois una cuadrilla que os juntasteis y dijisteis, vamos a hacer música. ¿Cómo surgió la idea o cómo os conocisteis? Yo estaba en el instituto con Cecilia. En una palabra. En una palabra que hemos dicho antes, cabezonería. Sí. Porque yo iba al insti con Cecilia y de repente se le empezó como a encontrar como el indie, la Trinidad, no sé qué, y ella dijo, La Plata, pero cariño. ¿por qué no podemos hacer esto nosotras? Y yo estaba un poco para atrás, a mí no me decía yo, ¿qué cojones voy a hacer? Y ¿se puede decir tacos? No lo sé. Sí. Vale. La radio se llama Gastea, joven, así que se supone que... no hay más joven que un taco, ¿verdad? Gensi. Por ejemplo. La G de Gastea es también de Generación Z. Y nada, como que se le metió entre ceja y ceja, como hacer una banda y así, y yo dije, pues vale. Además, pues aprendemos. No sabíamos tocar instrumentos, o sea, Nada. fue como aprender por la pura banda. Entonces, fue empezar de cero, pero el más absoluto cero, porque no teníamos ni instrumentos ni nada, nos lo compramos todo bien baratito y aprendimos a tocar mientras lo hacíamos, mientras componíamos, y fue así. ¿Y no habéis dado clases? O sea, ¿no habéis nada? Ni de guitarra, ni de bajo. O sea, Goya todo igual en casa, salía a través de YouTube, por ejemplo. ¿o qué? Ni siquiera. Es que no hay más engaño que un vídeo de cómo tocar la guitarra de YouTube. Es pura intuición. Pura Es que intuición. no te enseñan nada. Yo creo Goya sí que había estudiado piano. Todos hemos intentado alguna vez ver un vídeo de cómo tocar la guitarra. Empezar con el ukelele. Yo lo he intentado. Yo empecé con el ukelele, Tú también, no, Ma, eso iba a decir. Tengo el ukelele cogiendo polvo en la habitación, pero bueno. Que entre el ukelele, ¿te ¡Qué imaginas? Bueno, tengo Una que demostración decir aquí. que ahora me he apuntado a clases de batería, así que... yo también quiero, yo voy a hacer. Ficharla, Sí, Sí, bueno, ya he visto que estaba María con vosotras también tocando la batería. Sí. Y he leído también sobre vosotras que decíais que al principio queríais ser 3 y erais 3 y nadie más. Sí. Pero ahora era un poco más como en el sentido de ser banda estrictamente, rollo de es que si metemos a una tercera persona teniendo una mente cuarta. colmena, perdón, es verdad. Estoy acostumbrada a la monogamia, perdón. Pero como que si metemos a una cuarta persona es como de, joder, va a estar como muy fuera porque ya tenemos esa mente colmena, tal. Ya. Pero hemos aprendido que también puedes tener como músicos de escena y nos llevamos también genial con María. Pero la habéis metido en el grupo de WhatsApp. No. Tenemos un grupo de WhatsApp aparte. Con eso ya está todo dicho. Claro. Pilladas. A ver, Claro, la amamos, Pillan a las petunias. Pillan a las petunias siendo muy pesadas, que no quieren ser nadie más que nosotras 3. Pero porque yo creo que es la esencia de la banda, es nosotras 3, y que es lo que hace gracia. Que luego María, para tocar, es increíble. En plan, tener una batería ha elevado esta banda muchísimo. Pero sí que es cierto que vamos a ser nosotras 3 para siempre. Eso sigue estipulado. O sea, Bueno. las 3 mosqueteras para Justo. siempre. Hori da, Madrilgo taldea Las Petunias eta gaurko eguna etzen batere erraza ostegun batean jaialdia zabaltzea, gainera arratsaldeko ordu horietan ere mai, samarra dago eguzkia zegoela, eta hau kortxe zeuden dena ematen kontzertuan, eta osteguna izan da egun komplikatua, eta egunez, egia esan, beraien partetik ere sumatu da indarra eta gogoa Bilbon kontzertu emateko. Esan diguten mikroitxean gainera, lehendabiziko aldia zutela hemen, eta beraientzat ere badela leku freskoa, Madrildiko natorri eta kontzertu eskaintzeko. Estaba diciendo mi compañero Ivón que la de traductora no.
que ha sido, bueno, ¿qué ha sido para vosotras poder abrir este festival, además a pleno sol, que siempre dicen que el País Vasco es frío, pero hoy hacía un calor? Sí, hacía calor. ¿Cómo lo habéis vivido? Yo es que voy un poco a la contra, a mí me encanta abrir un festival, porque significa que a las 6 de la tarde yo empiezo el bolo, acabo a las 7, bueno, todas, ¿no? Acabamos a las 7 y luego ya puedo ver a Don West, a lo que esté pasando por ahí ahora, que no se puede decir, no sé si se puede decir. La sorpresa, ¿no? La sorpresa, claro. Bai. Es que estamos media train, entonces claro. Pero como, pues ese tipo de Calvin Harris, tal, como que nos gusta también un poco decir, pues venga, abrimos y luego disfrutamos del festival, ¿sabes? Como Sobre que estamos todo, en esas. es una píldora de sinceridad, porque la gente que va a verte es gente que tiene muchas ganas y lo demuestra estando ahí a primera hora, en primera fila, con poca gente, todavía hay luz, la gente no está muy animada, no han bebido todavía 10 copas y entonces por la noche es verdad que todo el mundo lo vive muy intensamente, pero no sabes si es gente que de verdad le está tocando el corazón o le están tocando otras cosas. Sí. Pero sin embargo por la mañana otras cosas. por la mañana, por la tarde es el público más sincero y más animado. Y sois un grupo de pogos además. Estábamos sí, viendo el claro bolo, que sí. ha habido pogos. Ha habido pogos. ¿Os dan ganas de saltar y uniros al pogo? ¿Soléis sentir esa sensación sobre el escenario? Mazo. Hay veces que yo diría me tiro, pero es que hay un trocito de asfalto delante que digo... Claro, no era juego, no. Pero a mí me encantaría. Dan ganas de estar ahí, desde luego. Bueno, badakigu nolakoak diren taldeko kideak festivaletan kontzertuak eskaintzen, baina nolakoak dira beraien etxeak. Teniendo como nombre Las Petunias, ¿cómo son vuestras casas? ¿Qué tenéis en casa? ¿Tenéis flores, plantas? Ninguna. ¿Las regáis? ¿Están vivas? Yo todas las plantas que he tenido no las he regado, pero porque yo creo en la selección natural. Si no sobrevives en mi cuarto, no mereces estar en mi cuarto. Monógama y selección natural. Efectivamente. Tú yo sabrás. vivo en el siglo XII, iba a decir. 12. Yo en el siglo XII. No, pero es verdad que yo pues vivo un cactus, ¿no? Que es como más fácil y así. Joder, yo me acabo de mudar y estoy intentando ser la persona que tiene plantas, pero sí que es cierto que no se me da tampoco del todo bien. Y tengo una planta que está como súper triste y pienso, nada, que es una exagerada, tía, si te pongo agua Es una drama. Te pongo agua todos los días. Total. Todos los días te pongo agua y te pongo en la calidad del sol que necesitas. ¿Qué más quieres de mí? Qué exigente la planta, ¿no? Total. Entonces pienso, no puedo tener ni mascotas ni hijos porque si ya me estoy peleando con un lirio, imagínate, ¿sabes? Si tengo una puta... un meco a mi lado, es que ni de coña. Vamos. Claro. Bueno, también sabemos que es muy importante la escena de las chicas que tienen grupos, porque ya han pasado por nuestro set durante los anteriores años. Cariño, hemos tenido también a las Ginebras, que las amo. ¿Qué le diríais a las nuevas generaciones o a las niñas pequeñas o pues a estas chavalas que dicen, es que igual quiero hacer un grupo, pero no me veo... Pues mira, nuestro ejemplo es el perfecto. Nosotras no sabíamos tocar. Creo que el mejor consejo es no tienes que ser buena en todo. Tienes que hacerlo y que si tienes algo que decir, lo digas. Y lo hagas con tus medios y ya está. Que nosotras hemos sonado a mierda durante años. En plan, hemos aprendido a tocar ahora, prácticamente, el último año. Y también hay una parte de nosotras que yo creo que está muy presente, pero evidentemente no es como viable a día de hoy, que es tipo... Coño, es que no te tengo que estar diciendo yo que puedes hacerlo, ¿sabes? En plan, es una injusticia absoluta que yo tenga que darte un discurso a ti y convencerte de que puedes hacerlo. Entonces, a mí me encantaría en un mundo como súper ideal, ideal no de ideal de pija, sino de ideal del idealismo. Como de que la gente simplemente por vernos dijera, joder, es que puedo estar ahí, ¿sabes? Sé que no pasa, pero como mínimo le diría lo que dice Cecilia, rollo de, joder, es que nosotras no sabíamos tocar, empezamos la banda, no eres menos que un tío, porque no. Y muchas veces, no me voy a poner ese plan, pero bueno, muchas veces. Sí. Y tirando de ahí, ¿os gusta la etiqueta esta que os ponen de punk cute o punk mono? ¿No os parece que infantilizan un poco lo que hacéis y lo llevan también a lo típico, ¿no? Son mujeres, hacen punk, pero no es punk, es punk mono. Claro. ¿Qué opinión tenéis? Es verdad que lo de punk mono nos bautizamos nosotras, pero inconscientemente, rollo, porque de verdad lo sentíamos así. Pero a medida que hemos ido creciendo y tal, sí que lo vemos como, pues, lo más tonto que hay en este mundo es bautizar el tontipop. O sea, eso es el verdadero tonti detrás de como la gente que es como erudita de la música, ¿no? En plan de, ¿por qué tienes que llamar tonto a algo que están haciendo mujeres? Simplemente porque creo que también
nosotras hemos estado mucho más limitadas para llegar a cualquier lado, simplemente por ser mujeres. Y se encontró una especie de nicho que, por desgracia, se pudo bautizar de esa manera, pero creo que es un fallo súper garrafal. O sea, yo adoro a toda la gente, todas las mujeres que han estado detrás del mal llamado tontipop, porque gracias a ellas estamos hoy en día Han aquí. abierto mucho camino. Y yo creo que ya el simple hecho de decir banda femenina ya es estúpido en sí mismo, porque es como... Justo. No se dice banda masculina, ¿sabes? Se dice banda y banda femenina. Entonces creo que ya en ese pequeño gesto ya hay una cosa que es como, no somos una banda femenina, somos una banda y punto. En plan, no tienes que ponernos en una playlist que sea como mujeres. Es como, no, es que somos músicas igual que todo el mundo. Y controláis la escena vasca porque sabemos que compartís sello, Sonido Muchacho, con por ejemplo Merina Gris, una banda de Donosti. Sí, nos encanta Merina Gris. Y aparte de Merina, controláis un poco lo que se mueve en Euskal Herria, estáis puestas. Yo soy muy fan de Thatchers, por ejemplo. SSS es increíble, Silitia es increíble. Tío, a mí la primera vez que os escuché, tenéis que escuchar Nashker, vale. Que también están súper guay y tenéis un poco estilo parecido, igual. Goya, ¿cómo se llama? Colabo. Aitor Mena. No me acuerdo, es un grupo Ertzaina, típico. Aitor Mena. Sí. Estáis muy puestas, ¿eh? Sí, muy guay. A ver, muy guay. sí. Es que, o sea, sobre todo porque mola, en plan, no es porque sea de aquí o lo que sea, es que simplemente mola. También, y mola que también como que pase fronteras, ¿no? En plan, a mí me encanta escuchar música en euskera porque es el rollo de me tengo que currar entender qué está pasando aquí. Otra banda que también como que este año nos ha vuelto locas es ECC. Sí. Y realmente Sal del Coche son de... Sí, ¿no? Son de Bilbao. Son de Bilbao, ¿no? Sí. Sal del Coche también, o sea, esas dos bandas para mí han sido como grandes descubrimientos de este Y desde año. luego, aunque no sea actual, pero todo el pop donostiarra, yo siento que el indie español ha nacido gracias al pop donostiarra para empezar Family. Y todos esos grupos, también hay una parte muy tierna del pop que ha nacido allí y la verdad es que es Galerna lo mejor que me ha también. pasado. Y que nosotras también hemos sido niñas escuchando Cortatu, por ejemplo. Wow. Claro. Entonces eso te curte mucho. O sea, Cortatu es de escuchar en el coche O y de volverte loca, ¿sabes? Gaintzero non begira, ea berain itzulpena Petunia, euskaraz nola den, eta Petunia da, beraz, oso izen nazioarteko daukate, beraiek ere baute egunen batean beraien izena euskaldundu, que sepáis que en euskera vasco, Petunia es Petunia, así que aquí encajáis perfectamente. ¿Sí? O sea, yo creo que es ¿Cómo? muy universal. Es universal. Petunia es universal. Pero ¿cómo se pronuncia Petunia en inglés? Petunia. Cameron Winter, cuando le conocimos, dijo las petunias. No, dijo petunias. Las petunias. ¿Eso quién, perdón? Cameron Winter, el cantante de Gis. ¿Estuvisteis con él? Sí. Bueno. De forma Primavera suave, Sound? Sí. Pero En el hotel. fuimos suaves. Sí. Nos pusimos el pelo como muy alborotado Sí, para como- que viera que éramos una de ellos. Que dicen que está liado con Olivia Rodrigo. Y Ya está casualmente todo Olivia dicho. Rodrigo tocó en el Primavera. ¿Por qué será? ¡Anda! Le pillaba cerca. Entzungo dugu Las Petuniasen, Marcelo Criminal canta, chicas, Elsa, Natalia, Cecilia, muchas gracias, eskerrik asko. A vosotras, Y que os eskerrik vaya asko. tan bien como hasta ahora, ¿vale? Ay, muchas gracias. Qué ricasco, Ondo izan. ricasco.
Izango gara saio berezia hau egiten Bilbao BBK Lifetik irrati bidez eta YouTubeen ere bai aguztia zuzenan ematen gabiltzalako gaztearen profilan sartuta. Hemen izango gara gaur bihar eta 3 egunez 4 orduko saio egiten arratsaldeko 6etan hasi eta gaudeko 10 arte. Aspaldiko lagun bat gurekin zetean, bera ez da musikaria, baina izango alitz bezala, izar handi bada, eta bera da Zumaitik Telmo Trenado arratsaldeon. Aupa, arratsaldeon, zen modu, gazteak. Zenbat denbora zu hemen gazteako mikrofono baten izan gabe. Faltan botatzen hona, gazteako mikroa, egurra. Zer muzabiltza? Ondo, guztua, ondala gutxi iritsi geha, gaur bakarrik gaude, penaz, gero larun batean goguan ekalako ikusteko de la Fuente, Ralfitxu, tal, baina Bilar San Ferminetan joako harriakin, así que naiz kejatzen. Esan berroen ez da adin kontua, ez da festivaletan egun bakarra ateratzen zarela, eta ez da doia plan horretan, pureta planean. Bueno, atzian igual hori eskusa hori pixka badago. Bihar San Ferminak, agenda totala daukazu, Telmo, hori zer da, Madrildik ona etortzean dena metatzen duzula eta dena aprobetxatzen duzula, ala egontxo batzuk dara matzazu hemen? Urtean joan esaten, ja 7 urte BBK Life atorri gabe, urtean joan esaten nahi deju, baina aukeratzeit atea. Eta urtean noain dela bi asteo, marka batek kontatatu zian, etortzeko, palante, guztua. Ala posik. Ze nahi dozu ikustia gaur, Telmo? Bueno, atzon ginean justo Raquelekin da komentatzen, Calvin Harris mitikissimo, baina guri benetako ilusio jaiten ziguna zan, oantxo bertan ikusi duen Dani Fernandez eta bere banda ikustea. Konta egu zuri ze lagunak zarete, Dani Fernandez eta zu oso lagunak zarete. Pixka de rebote esango genuke, nire kasuan Raquelek nire neskak berekin iten du lana Warner Musicen, eta horren bitartez pixkat urbildu gea, ez? Eta justo atzo egon ginean hor sopen daude kanpin batien eta afaitan egon ginean eta oso gustora, nervioso zeban, ilusio asko iten omentzion hemen jotzia gaur eta uste notatu bala, arratzalea nola publikoa altzatzea merituaka. Gainera, Dani Fernandez bezalaxe ikusi dugu gaur Belen Aguilera beste artista bat eta egia da profiliontako artistak ez direla oso ohikoak BBK Lifeen eta urteek aurrera egin ala estilontako artistak ere beraien leku egin dute jaialdeko kartelean eta interesgarria dela, ez da beste publiko batzuk gerturatzea eta erakartzea hauen bidez. Nik gogoan dakat, gaina atzo iritsi omentzan 200 milioi entzunalditara, euskara praktikatzea etorri nahi zonea, ja. Nik egatea nu, mere gara. Erakutsi papelan. Nintzen jo jasotzea. Eta nola hemengo sarrerako eszenario txiki hauetan jo duten artista askok, gero goain jotzen dute, hola, eszenario principalian, nola, Tusikaria kanta zenena, nola, Miss Nina. Miss Nina adibidez, jozu noain dela urte piluak, eszenario, claro, edo Chill Mafia eta eszenario txikitan, eta pixkanaka, nola juten dian, beste eszenario handui batzuta, eta beste eszenatoki eta festival gehiotan jotzen, ez? Bueno, Telmo, zu eduki sortzailea zara, beste gauza asko ere bai, enpresaria ere bai. Hori da. Eta ez dakit entzula egiten, baina gu gaude gazteako zeta daukagu, Kobetamendiko, BBK Lifeko sarrera honetan, alako bidezka badago esan dugun bezala xelen ere, eta bidezka horren bestaldean postu batzu daude, janari postu batzu daude, afaltzeko lekua, bazkaltzeko lekua, eta nik esango nuke Telmo, zure markak hemen lekua merezi duela. Noizko? Zure hype hamburguesen markak merezi duela. Etzea lehengua, gerturatzen zaitena ezatea, Telmo ze, hype ze. Eta, bueno, gu beti hor gabiltza, jungea beste festival batzu da, Bombastik, Valentzian, eta horlako beste festival, eta asko ibiltzen geha, ate asko jotzen, baina gero izu hor baude akuerdo eta beste interes batzu gure eskutatik pixkat irteten dianak. Baina nik izto niru izu jango ziten hemen txian, gaina ez da gau lokalik Euskal Herrian goaindik, gertuena uste Zaragozan da gaula, o Valladolid zen ez da. Kantabrian ere bai. Eta hori da, Santanderren, bez? Hori da, Santanderren. Eta hor gabiltza, festival batea etortzea aukera hona izango zen jendea probatzeko eta hortik aurrera dezidituko genuke Donostin edo Bilbon irekitzen bada. Zu probatu duzu ez da, mai? Ni probauta dakat, proba honeban bat zala Ogeixa Biharrian donutza. Oso ona, gainera trufa edo. Hoi da, donuts bat, baina croissant ogillakin. Super gozua. Gehiekin eretzatik. Nik erdila gatet, normalian. Zezu gaur egun Telmoneko osasuntxu zaude, beste profil bat mugitzen zara, egia, BBK Life San Fermin bai, baina gero asko ikusten dugu zure dukietan, txirrendularitza, bizikleta, errepideko bizikleta. Asuntoa nik igual jaz detela horren beste konpartitzen, lehen ordu txikitan ibiltzen ginen bezala, ez? Ez da egita akordatzen. Bai. Ibon, baina... Hemen ere biztan dagoa. Ni askotan ibiltzen itzan zarautzen goizeko bostetan, tabernatan, malekoian, eta 2 ordu geruo, sartzen itan goizan goiz, dida fresh, hola konbatia. Super fresh, juteko. Fresko total.
Eta orduan, bueno, ez da egit, igual helduago ikustegea, da orduan esatez, igual pereza pixkat gehiago ematik konpartitzea, baina ikuste, hemen gabe festival batian, bian San Ferminetan ikoa, eta igandian igual bizikletak inatatzen naiz ruta bat ditea, orduan. Zein indarra daukan mutilak, pasada? Energia beti. Galdetzen nahi notzun, Telmo, alako festival baterako zuretako idealena ze janari kontsumitzia izango zen, edo zein izango zen zure festivaleko menua? Nik uste zer hidrato pixka bat, energia hartzeko, ogila dun zerbait, ez dakit, hamburguesa, perrito, bokaio klasikon bat, ez dakit hemen Solomo Gazta eta olakoak dituzte. Askotan hauten dira nudelak eta olako gauzan ebal grasientu egileak, ez? Hortek itxarra jarri duzu horrekin, ez zara zailea. Gustatu bai, baina txian. Bertako jana. Komuna gertuak atelako, gertzea jaso. Bueno, Telmo entrenado gurekin tete, guretzat esan behar dago baita ere, eta Zumaia ze, festaketa, pasazara urtengoan, Santelmoetan egon zara? Aurten ez. Urte biloan ez, guarillakoen jo nintzen Marrokosea, baipakin bidai batitea, eta gero jo nintzen Egiptora buseoko kurtso bat ateatzea. Orduan artean Santelmoa galduen ditu, pena asko eman di, baina abuztuan guain hor daude kuadrilla eguna, Euskal Jaiak eta pila bat festa, eta inguruan ere seguru zozeon goala, orduan larun batetan horribiliko geha herriko jaixetan. Eta Donostian ondarretan nudismoa praktikatzearena, zer moduz, ikusi dugu zure bideo bat, biluzik, Donostian ondarretan kanpaina bat izango da hori. Hoi da, bai. Eta egunez grabatu duzu hori dena. Bai, pizzeria batekin ateazitzaian aukera hori kanpaina egiteko, zala pixka rebindikatzeko gauza osagai naturalak, eta hola gauza kaseruak, eta ez da jizeba nahi aukeratu ziaten, eta nik esan nun, venga, aurrea. Naturala zaralako, Telmo. Hoi izangoa, egila bastante goizun ginala grabatzea. Goizeko 8:00 hor geuden Ondarretan. Ondarreta? Kontxa? Ondarretan zan, bai. Bueno, Telmo, utzeko zetugu ja, hemen zaitugu ja 9:30, 2 minutu 9:30 izateko, eta, ja, zure lagunak jodu, Dani Fernandezek jodu kontzertua, han izan zara ikusten. Zetorriko alda honea. Asmoa da, berehala iristea, hori da, 10 arte gaude. Helduko joni belarritik eta harriko. Kartzako honea, Dani Fernandez, kontzertu ondo gonda, ezta? Oso, bai. Eske gaina bakizue, festivaletan ordubeteko demori eukitzen due, orduan bajo behar dituzte temazo gehienak, behintzat jendeak gora etortzean, kanta horiek, ez? Zoragarri, Telmo eskerrik asko bihotzez, zuei, ondo jandadila, eta ondo pasa urten guda ere. Berdin, gaztiak, ondo segi, aio. Segundu batzuk, 9:30 izateko, eta artista hau ondorengo hau ere hemen izan da gaur, Paris Paloma da bere izena, folk artista bat da, eta halako doinuekin etorri da Bilbora, Ingalaterratik, Labor.
artista hau Paris Paloma musikaria da, Erresuma Batutik, abeslaria eta kompositorea, eta entzun dugun kanta honekin, Labor kanta honekin viral egintzen TikToken, emakumek kanta hause erabiltzen zutelako TikTok bidez, beraiek matxismoa dela eta izandako esperientziak edo matxismoak erasotuak izan da, beraiek pairatu duten hori guztia salatzeko. Kanta hau zen soinu banda, horrekin viral egin zen TikToken, eta gaur hemen izan dugu, BBK Lifeen, Bilbao BBK Lifeen, Paris Paloma musikari gaztea, gure garaiko poeta bailitzan. 9:23 minutu, azkenengo orduerdian gaude, 27 minutu gure gaurko saio berezia amaitzeko, eta esandakoa bihar eta etzi ere hemen izango gara, arratsaldeko 6:00 10:00 arte, Julen Idigoras, Lier Larrañaga, Maite Garmendia eta ni Ibon Fernandez, baina ez gu bakarrik. Sai honetan ere beste izen mapa daukagu, eta gainera bera da gure salsera mikrofona duelako esku artean, eta publiko artean sartzen delako Naia Makazaga. Arratsaldeon beste behin. Arratsaldeon. Bueno, jendetza daukagu ikusten gabiltza seinalean Naia, eta ikusten da, ja animatu dela kontua, eta kartelburua ikusteko gogoz dagoela jendea ere, ezta? Bai, eta hemen Álvaro dakat, baita ere Calvin Harris ikusteko desiatzen. Zemos, Álvaro? Oso ondo. Nire lagunarekin etorri naiz hemen, BBKara, eta Calvin Harris ikusi nahi dugu. Álvaro kontatuit baita ere, egun bakarriako etorri dela, eta kriston parranda botatzeko gogoa dakazuela, ezta? Bai, guk nahi dugu gau pasa bat egitea. Epa! Hemen oso pozik gaude, eta ja hasi gara prestatzen, ja Garagardarekin, eta, Naia, nondik handatoz, Álvaro eta laguna? Nondik zatozte? Gaizteiztik. Eta lo ingo dezue? Hemen Bilbon, nire lagunaren etxean. Nik Naia badakit... Etxe iriste baldin badia. Iristen badira. Hori da. Naia badakit... Zerretek aukeratu duzun pareja hau, bikotea hau... Hemen etortzea, baina. Horietako batek kamisetan mezua jartzen... bere kamisetan mezua ikusen ezake, eta zure gaurko onatortzeko maletarekin matxe egiten du beste lagunaren kamisetako mezu horrek, ez da? Ez dizu gezurrik izango, Ibon. Horrek deitu itatentzioa da horregatik gerturatu naiz. Euskaraz ez dakilako bestela, behar elgarrizkatuko belu. Nahi duzu libre, bai. Ea Hannah Montanaren fana den edo zer dela eta hausartu den... hori janztera, hausartu hitza baldin bada. Vale, le preguntan a ver por qué vienes con la camiseta de Hannah Montana. ¿Cómo? A ver por qué vienes con la camiseta de Hannah Montana. ¿Te gusta Hannah Montana? Me gusta Hannah Montana y estoy reivindicando que tenga que venir aquí a este festival de vez en cuando. Más a menudo, vamos. Estoy muy de acuerdo, oso ondo. Zuek ere bai, ezta? Gu ere ados gaude horrekin. Beraz, gaur gaupasa egingo dute, eta gaupasa hori, jakin badakigu gaur uste dut, goizaldeko 4 edo 5 aldera amaituko dela gaurko jardunaldia. Ze asmo dute, gero, basoan sartzeko asmo dute, ez dakit ezagutzen duten, hemen Kobeta mendin dauden beste gune batzuk. Nik uste Alvaroi basoa asko gustatzen zaiola, ezta? Bai, egoera hori, lasai egotea, DJ-arekin, gainera Fernandori ere gustatzen zaio, orduan Calvin Harris ikusita gero, segurazki joango gara basoara. Hori, afaldu ikusiko zu, ezta? Hori da. Lasai, hori mozkortuta egotea, eta ikusiko dugu. Naia, beren lehenengo urtia da etortzen diana BBK Lifera? Zuen lehenengo urtia da hemen, edo etorri zeatea aurretik? Ez, Fernando, bere lehen urtea da, baina ni etorri nintzen duela 2 urte. Eta ikusi nuen Arctic Monkeys, Florence and the Machine, eta asko gustatu zitzaidan urte hori. Baina, aurten asko gustatzen zait Calvin Harris, orduan horregatik etorri naiz. Eta galdetu jotzazu zein da beran Calvin Harrisen abestirik gustokuena edo ze abestikin biziko dauden geixau kontzertu hori? Badakazue Calvin Harrisen abesti bat asko gustatzen zaizuena eta bereziki gogo asko dakazuena hori entzuteko? Nire asko gustatzen zait, konkretuki Sweet Nothing. Hombre, Florence and the Machine. Iaia abesti osoak. Bai. Esan behar dago, gaurko saioan, Florence, egon gabe zenbat bidera aipatu dugun. Aber agertu viajakun. BBK Lifek 20 urte bete ditu eta artista hori gaur hemen egongo balitz bezala aipatu dugu behin da berriz Florence and the Machine. Eskerrik asko lagunak, eskerrik asko gure mikrofonoetan sartzeagatik. Ondo pasa, bikote. Ondo pasa, eskerrik asko. Eta berda, Naia Makazaga, Naia eskerrik asko zuri ere. Zuei! Eta aipatu dugu Calvin Harris behin da berriz Florence and the Machine ere bai, naiz eta gaur ez daukagun hemen gure artean, baina aipatu behar dugu baita bihar izango dugun kartelburu bat. Ze gaurkoa guai dago Calvin Harris, FKA Twixeros ondo dago, baina bihar
80ko hamarkada berpiztuko da, eta beste behin bueltan izango dugu Euskal Herrian, Bilboko Kobetamendiko agertoki nagusian, Robbie Williams. Hori ze izango da, Ibon. Eta esan digute gaur goizaldean agertoki nagusian pasarela edo provokatzaile bat montatuko dutela biharko egunera begira. Horrek esan nahi du bihar Robbie Williamsek pasareleo momentu izango duela publiko artean sartzeko. Bihar potxol dator asuntu, ez da? Potxol dator. Eta berotzeko entzungo dugu Rock DJ. Robbie Williams, Rock DJ, kanta honekin bihar haus entzungo dugu Euskal Herrian, Bilbon, Kobetamendi gainean, Bilbao BBK Liven 20. edizio honetan. 18 minutu eta gaueko 10, aurrera jarraitzen dugu saio berezi honekin, saio kilometriko honekin, laborduko saio berezia, osteguneko edizio honetan Bilbao BBK Live jaialdi honekin batera.
esandakoa irrati bidez ari gara eskaintzen hau, baina YouTubeen ere bai sartu eta hemen gertatzen ari den guztia ikusteko aukera izango duzue 10 heldu bitarte. Ibon, ze moduz hauz? Kriston pozik. Ondo. Oso pozik eta gainera, esperoan, ea jende gehiago esartzen zaigun hemen gure maiaren bueltan, zuzer moduz zaude? Ondo, bebai, ja pixka gozetuta, zekaro, dia gabeko 9 eta 53 minutu. Bai. Hemen jarraitzen dugu, 10 bitxarte, eta Ibon zuk esan duzu moduan, beste artista bat espero dugu ia pasauko dan gure setetikan, baina bestela bebai baditugu gure kontu batzuk. Bai, ze, karo, esan dugu zer moduz gauden hori guztia, ez da, karo, nekatuta ere egon gintezke, ze kobetamendira tortzak nekea suposatzen du, oinez bide bat egin behar da, onatorri behar da, bono ordaindu behar da, garestia ere badelako, gauza diren bezala, baina jakin Bilbao BBK Liven markopean doako kontzertu batzuk ere jarretu ditzakezuela, iritik bertatik mugitu gabe, hau da, Bilboko kaleetan, bereziak izeneko kontzertu sorta bat dute antolatuta, eta gaur hasi eta larun batera bitarte, Bilbo erdigunean txoko ezberdinetan doako kontzertuek ikustako aukera izango duzue, modako izenekin. Adibidez, begira, larun batean bertan, zertzen garrasio. Larun batean bertan, bai. Larun batean bertan, Isozaki dorreetan, artista hau izango da zuzenean. Bera La Blacki da eta alako doinuekin izango dugu, esandakoa, Isozaki dorretan larun batean bertan, hori arratsaldeko 3 izango da, eta gainera oso erakargarria da bere proposamena. La Blacki Barcelonako rap abeslari eta kantaria da, eta Espainiako musika urbano estenako artista garrantzitsuetako baten bilakatu da bera, bere musikak rapa, drilla, trapa, dancehola, eta estatu batuetako hip-hopa ditu oinarri, eta 2024an La Favorita bere lehenengo diskoa kararatzarekin batera, pixkanaka bere bidea egiten hasi da La Blacki artista. Soy mejor que en la pic. Cuando llego, me mira como un televisor. Me dice que mi toto tiene cielo de sabor. Lo mato y luego vuelve de emisor. Dice que soy buena pero mala soy mejor. Sabe que yo no soy usu. Esos negros están cucucho mucho. Esos negros son pilas chismosos. No le doy mi toto a los babosos. Llega para el hotel y yo le poso. Nunca se me pone soso. Una bad bitch como JT. Una hoe en mis 20. Es que yo no quiero nada friendly. Salta mi toto como puente. Abdomen en slim y el culo tentic. Una shapeshifter como Mystic. Cuando los motos, las luces son big. Cuando me noto, I cannot speak. Un maremoto, kamikaze. Me desenfoco, casi. La del coco, pero la sí. Y partiéndola saben que sí. Pretty pussy wanna ride it. El año pasado salió de Rikers. Le gusta la calle y la corrida, es un biker. Eso un malandro, strap como un sniper. Y así lay pipe, but in my best pipe. She got a bitch, but I really dislike her. Yeah, le dice Mikey, pero no se llama Michael. I'm his whole world, there's only one girl. And mamacita, you can never be like her. Ahora cogió miedo porque me le puse. Bamentxe dugu, bera da La Blacki bakarlaria Barcelonatik Villano Antillanorekin batera Maremoto kanta honetan. Esandakoa hau doako kontzertua da, eta larun batean arratsaldeko 3 izango duzue, Isozaki dorreetan La Blacki. Eta leku horretan bertan, eta larun batean ere, ordu bat erdietan, kasu honetan, beste bakarlari hau ezagutzeko aukera izango duzue. Babi, yo te traigo la sazón. Babi, tú eres especial, me haces sentir tan genial. Soy un cohete espacial, por ti yo acabo en el hospital. Babi, tú eres como el cristal, te tomo y me siento inmortal. Tenemos un meeting presencial en una playa tropical. Otra vez, sí, otra vez. Otra vez, así. Beste hau Teo Lukadamo da, Alakanteko artista gaztea, 2001an jaiotakoa, Beniar Beigen jaiotako rap artista, eta ekoizlea, 2020an hasi zen musika argitaratzen, eta ritmo bezalako abestiekin ezagun egintzen bere momentuan, hip-hopa, elektronika, jazza eta hausa uztartuz, denak gurutzatuta, eta azkenaldian baita, bere azkenengo EP-ekin ere, sekulako sona lortu du baita sare sozialetan ere. Hola, datu bitxi gisa, Nepo Babya da, bere ama delako Aitana Sánchez Gijón, aktorea, eta bere atzetik darrai Nepo Babyaren etiketa horren itzala, eta hori kendu nahian dabil. Gainera, esan behar dago, Javien pelikula beren ikusiko dugula, La Bola Negran ere, aktore bezala agertzen da. Hori da Gitarrika de la Fuente agertzen den pelikulan? Bera ere Teo Lukadamo ere hori ikusiko dugu. Egisa da artista askori gertatzen jakuela Nepo Babyn etiketa hori ja dakenian, oso zaila egiten dela hortikan despegatzia. Karo, zuk ez dakazu kulpearik bez zure aitza edo zure ama
famatua baldin bada, orduan... Baina bidea errazten dela, baina horrek ez du esan artista horrek talenturik ez daukanik, Berak landu badu eta berak eskentzeko baldin badauka, zoragarri, amarreko. Teo Lukadamo, larun batean izango duzu esan bezala, Isozaki dorreetan, ordu bat erdietan doan, Augustia, BBK Lifeen markopean, eta azken proposamen bat, bereziak katalogo hau zabaltzen hasita, azkenengo hau da, Gara Duran artista. Me encanta. Hemen gaztean jartzen dugun artista da, oso ahots berezia duen bakarlaria da bera, pop alternatiboa, arranbia, eta honek ere musika urbanoa jorratzen du, kompositore oso ona da, eta beste artista askoentzat ere musika egiten du, eta Barri Biren bikotekidere bada, hauen arteko harremana ni oso fan naiz biena, eta gustoko dut ze pareja ederra egiten duten hauek. Nik esan medotzut, Ibon, oindala gutxi entera unitzala, hone bisek batera zerela, ikusi neban elgarrizketa batian galdetzen notzela Barri Beri. Eta zela ezagutu zinaten edo zeia badaroia surtiak elkarrekin darenak, eta Barri bek esaten hau, egun batian koinzidu ginuala eta ziginan berbetan, eta sanotzan, nahi dozunerekin urtetzia. Eta alaxe. Ze polita. Gara Duran hemen izango da, hau, apuntatu ze, bihar izango da Gara Duranen kontzertua, bihar izango duzu leku oso berezian, ze Gara Duranek Bilboko errekan joko du kontzertua, barko batean. Barko batean gainean. Barko batean, eta bi pase izango dira, bata 12 eta beste arratsaldeko ordubietan, beraz, aukera duzu bertaratzeko, ez dakit zehazki zen moia izango den, non hartu behar den barko hau, itxasontzi hau, baina jakin, bi pase izango direla, bi kontzertu 12 eta ordubietan Gara Duran ikusteko Bilbo erdigunean, errekan, batetik bestera, eta doan. Grazia indozta, bi pas egongo dia Gara Duran ikusteko errekan. Emoten hau bidixo de, me he puesto perlas en el río, con la Torre Eiffel detrás, berdin. Hemendik agur bat, Olaia Intziarteri, oso ondo egin zuelako bideo horren bere lip-synca esango dugu. Bueno, entzungo dugu Gara Duranen proposamena, bihar izango da Bilbon, bereziak horren pean, eta entzungo dugu gainera bere bikotekide den Barri Birekin batera egindako azkenengo emaitza ederrau, Una casa en el Teide.
Da, bera super ezaguna da 70ko hamarkadatik Talking Heads bandako liderra delako eta gaur egun bakarka jarraitzen du bere karisma duen proposamen horrekin. Gaurko ezinbesteko izen horietako bada David Byrne, bere ikuskizuna gainera erakargarria da, zelantzan egiten du agertokian, kolore asko daude eta pop kulturako erreferente handietakoa da David Byrne. Gaur ere ostegunetako Bilbao BBK Laifeko ezinbesteko izena zalantza izbirik gabe. Entzulok, hementxe ditugu jam 10 bagoaz ja, segidan, azken kanta jarriko dugu eta azken kanta da gaurko beste izen potoloietako baten proposamena. Calvin Harrisek segituan bere DJ saio eskaineko duelako, alako doinuekin, I Need Your Love. Ba, momentuz gaurkoa hementxe geratzen da. Hala ere, bihar beste maratoi bat, arratsaldeko 6etan beste behin Julen eta Lierrekin hasiko dugu ibilbidea, gero Maite eta Biok izango gara laborduz, eta entzuloi esan eskerrik asko, beti bezala gu entzuteagatik, hau jarraitzeagatik. Ikusliari bebai, horregon baldin mazari, Eta, bihar, itzordua 6etan hementxe gaztean beste behin, Bilbao BBK Laifen 20. urteurren honekin bat egiteko. Teknika Mikel Retegi eta Ako Mediako lagunei ere eskerrik asko, bihar arte, bale? Aiondo izan!